Euskalgintzatik aparte daudenekin ere adostasunak landu nahi ditu Euskalgintzaren kontseiluak. Gero eta eragile sozial eta norbanako gehiago euskararen biziberritze prozesuarekin engaia daitezen ahal eginduko da. Aurten, Idur Eskizabel idazkari nagusiak aurreratu duenez. Iragan urtean errepasoa egin zuen atzo Bilbon eta hasi berri den honetan langa izan dituenak aurkeztu. Batu zaldatu adostasun soziala zabaltzea izango da ildo nagusietako bat. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongitorriak gurean gaur magazinera. Urtarriak 25 ditu gaur, aste azkena da. Kontseiluak lehentasunatzat jo du, beren burua euskalgintzatik eta euskaratik aparte samar ikusten duten eragile eta norbanakoekin ere lan egitea. Haiekin kontsentsuak bilatzea eta jostea. Eskubideak bermatzeko baina, hizkuntza politikan jauzi bat egin behar dela berretzi dute. Orain arteko hizkuntza politikak ez direla aski iritzi du kontseiluak eta euskararen kontrako larraldi judizialari aurre egitea izango du helburu nagusietako bat. Euskalgintzaren kontseiluak 2022ak euskararen eta hizkuntza politiken arloan emandakoa eta 2023ko erronkak aztertu ditu. Hala, kontseiluak nabarmendu duenez, aurtengo lehentasunak, hezkuntza legea euskararen ofizialtasuna oldarraldi judizialari erantzutea eta adostasun sozialak zabaltzea izango dira. Era berean, kontseiluak premiazkoa jo du euren burua, euskalgintzatik eta euskaratik aparte samar ikusten duten eragile eta norbanakoekin lan egitea. Nahiko nuke, gainera, honetara gehitzea, orain arte beren burua euskalgintzatik edo euskaratik aparte xamar ikusi duten eragile eta norbanakoak, ez? Nolabait ohartzea hizkuntzez ari garenean, hizkuntza auzi ez ari garenean, ari garela bizikidetzaz, ari garela justizia sozialaz eta ari garela neurri handi batean demokrazian sakontzeaz. Hizkuntza politikak ez direla nahiko deritzo kontseiluak eta horregatik hizkuntza politiketan jauzi bat egin behar dela azpimarratu du. Hortan uste dugu jauzi bat egiteko unea iritsi dela hizkuntz politiketan, hizkuntza politika ausartak behar ditugula, baliabidez hornituak, baldin eta 22. mendera, euskara 21. mendera bezala bizirik eta nora nahiko iritsiko bada. Kontseiluaren aurtengo jarduna bi lan lerro nagusitan laburbildu dute. Batetik abian diren egitasmo eta dinamika zehatzen lanketan jarraitzea. Bestetik bigarren lan lerroa ere azaldu dute, urgentziazkoa dena. Hau da euskararen oldarraldi judizialari aurre egitea. Pentsatu dugu protokolo bat martxan jartzea, nolabait eraso hoien aurreko ez adostasuna, inkluso haserrea adierazteko, protokolo horretan alik eta adostasun eta bateratasun handiena lortu nahiko genuke, eta ez euskaltzaletasunetik bakarrik, baizik eta nolabait, bizikidetzan, kohesio sozialean edo justizia sozialean sinisten duten herritar guztiek ere protokolo hori euren egitea. Hain zuzen ere, euskarari buruzko ebazpen berria etorri da eta oraingo honetan Gasteizko auzitegitik UGT sindikatuak jarritako helegite bati jarraiki. Aurkautiko akademiari barkatu bi hilabeteko epea eman dio euskara maila egiaztatu ez duten hautagaiak berriz ere hartzeko.
eta nazioartean kezka eta ikusmina Ukrainako gerrak hartu dezakeen bilakaerari buruz. Mendebaldeko aliatu gehienen aldetik presio diplomatiko handia jasaten ari da Alemania, 1970-ko hamarkadaren amaieraz geroztik fabrikatzen dituen Leopard 2 tankeak Ukrainara bidalditzan. Edo gutxienez, horiek dituzten beste herrialde batzuei gatazkara eramateko baimena eman diezaien. Ukrainara Leopard 2 tankeak bidaltzeko baimena eman du azkenean Berlinek. Bagerra kontrolik gabe garatzen ari da, NATOren eta Errusiaren arteko liskar zuzenago baterantza, Bruselak armak jarrita eta Kiebek gudozelaian hildakoak. Tentsioaren eskalada etengabekoa da, eta tankeen bidalketak gerra beste koska bat areagotu dezake. Horrela azaldu du Asier Blas politologoak. Alemaniak eta Frantziak egungo fase hau saihestu nahi zuten, eta horretarako zenbait bak akordio sinatu zituzten, Minsk bat, Minsk bi, eta aldez aurretik ere, Maidanen aurretik ere, ba Maidaneko mobilizazioarekin eta gatazkarekin amaitzeko ere beste akordio bat sinatu zuten eta bultzatu zuten. Guzti horiek ez zuten arrakastarik izan, Europar Batasunak ez daukagalako indarrik ba, akordio horiek sustatzeko eta Ukrainako gobernuak ez zekalako borondaterik aurrera eramateko bake akordio horiek eta Amerikako Estatu Batuaken babesa zeukalako erabaki horretan. Beraz, une horretatik aurrera, jakin badakigu Europar Batasunak bere estrategia guztiak galdu egin duela, ez dauka estrategiarik, eta Europar Batasuna gainez zatituta dago, badakigu ekialdeko Europako zenbait herrialde, nagusiki Polonia eta Baltikoko herrialdeek, ba, gerra honen goratze prozesuarekin jarraitu nahi dutela, eta alde horretatik orain eztabaidatzen ari den armamentu berri honen ba, bidalketa, kontutan izan behar dugu hasiera batetan ere Amerikako Estatu Batuak esan zuela, ez duela hori egingo. Errusiar inbazioa hasi eta gutxira, mendebaldeko herrialdeek eta NATOk berak esan zuten hau ez zutela egingo. Hau eginda, ba, goratze prozesu hori, tensionatze prozesu horrek aurrera jarraitzen du, eta hori da kezkagarria. Ze Errusiak inbazioa hasi zuenetik, etengabe, gerra honen ba, tensio goratzeak ez du atxedenik hartzen, eta egoera geroz eta kezkagarriagoa da. Baina handi batean, Ukrainako gerrak eta Errusiari jarritako zigorrak baldintzatu dute gure ekonomia azken hilabeteotan. Eta egora honen aurrean, Madrilgo Kongresuak argi berdea eman dio krisiari aurre egiteko hirugarren lege dekretuari. 10.000 milioi euroko aurrekontua izango duena. Julen Bollain, ekonomialaria, gordion? Aixo, gordion. Bueno, atzokoan, besteak beste urtarrilaren batetik indarrean dauden neurri horiek berretzi ziren, oinarrizko elikagaien bez hori kentzea, garraio publikoaren deskontuak, alokairuen eneko biko igoeraren muga hori, eta beste batzuk ere, ez? Neurri hauen zein balorazio egiten duzu, Julen? Bueno, ba, nik uste dut gehienak beharrezko neurriak direla, ez? Oso latza izango zen eta, bueno, nik uste dut nahiko erantzun egokia emon diola Espainiako gobernuak gaur egun bizitzen ari garen krisiari, ez? Eta nahiko azkar beste gobernu askorekin alderatuz, ez? Gehien bat, bueno, ba, gasaren topea dugu hor, baina baita ere, ba, bueno, ba, bere garaian erteak eta orain, ba, adibidez, ba, alokairuaren inguruko bueno, ba, uneko biaren igoera, garraioan inguruan hartutako neurriak, eta ba, egia da, naiz eta beharrezko paketea izan, eta bueno, imaginatzen gero pixkatzak onduko dugula, baina egia da, elikagaien bezaren inguruko kontua nik pertsonalki oraindik ez dutela asko ulertzen, eta uste dut, bueno, ez lukela hori izan behar, hartu beharreko neurriak, ze, bueno, ba, ekonomialariok lehengo mailan, karrerako lehengo mailan ikasten dugu nola, bezaren jetxiera kasu honetan, ba, enpresaren margin unitarioaren igoera bat ekarriko lukeela, ez? Beraz, bueno, ba, nik uste otor akordio bat bilatzea izan beharko lukeela irten bidea, saiatu zan bere egunea, noin dela bi izpairu hilabete Yolanda Díaz akordio bat ailegatzen, baina, bueno, ba, supermerkatu bat atzera botazan bere gairaian, ez? Hau Frantzian 2011 urtean egindako zeo zer da, ez da beste munduko edo zer, ez? Eta, bueno, ba, supermerkatuek oligopolio bat danik, ez? Bueno, ba, supermerkatu kota guztiaren 150 baino gehiago dutela kontutan harturik, ba, akordio bat batera heltzeko, ba, prestutasuna izan ezean, nik uste dut, ba, merkatua intervenitu beharko zala, ba, zerga bat ezarriz, ba, bueno, ba, ez oizko mozkin hauei.
Bai, izan ere ikusten ari gara, ez, neurri batzuk indarrean daudela, baina gero praktikan, ba, ez direla guztiz, beste aldagai batzuen kontuei buruz, ba, ez direla guztiz betetzen, ez, aipatu duzun, ba, likagaien prezioen gaiarekin esaterako, baina, bueno, hainbaten neurri mai gainean, indarrean, argi dago hainbat eta hainbat pertsonentzako ezinbestekoak izango direla, baina baten batek ere esango luke, ez, partxeak direla, batez ere kontuan izan da behin-behinekoak direla, ez, aldi baterako jakina, aldi baterako soilik izango direla neurri hauek, sakoneko eta peluzerako alternatibarik ezartzea posible litzateke, Julen? Bai, bueno, hauek, zu esan moduan, ez zuoizko neurri batzuk dira, ez, hau da, momentu honetan, gauden krisiari aurre egiteko, diseinatuak izan diren neurriak dira. Beraz, bueno, ba, kasu honetan gauzak normalera bueltatu ezkero gobernu honek neurriak bueno, ba, bertan bera lagako zituen, ez? Momentu horretatik, incluso lehenotikan itzeko aukera ere badago, baina bueno, ba, egiturazko arazo honi aurre egiteko momentu honetan behintzat nahia edo beharra, ba ez dakala dirudi, naiz eta, ba, bueno, batzuk esan moduan, neurri hauek pertsona askori lagundu diete, ez, baina egia da, ba, normaltasunean ere oraindik jende asko, bueno, ba, gorriak ikusten ditula, ez, gauz esaten, Espainiako desenplegu tasa 112,5 dala, beraz, eta Euskadi mailan, ba, behatzi inguru mantentzen da, ez, hau da, Europako bataz bestekoa, baina 140 handiagoa. Beraz, bueno, ba, nik hemen klaru ikusten dut gobernuaren esku hartze bat behar dela gauzak bere hortara eramateko, ez? Eta ikusi dugu gobernuak merkatua interbenitu duenean edo esku hartu duenean, adibidez, gasaren topearekin edo garraioarekin lortu dugu ba inflazioa asko jaistea edo asko leuntzea hobeto esan da, ez? Baina ikusten dugu sektore horretan zeintzutan ez duen esku hartu, adibidez elikagaien sektorea, ikusten dugu nola inflazioa, ba, bueno, ba, 105 inguru dauan bitartean, ba, elikagaietan 115,7 dago, ez, orduan, nire gomendioa hori izango litzateke, ba, bueno, ba, akordio batera heltzeko beharra dago, baina akordio hori, oztopatzen baldin badute, oligopolio handi bateko, oztopatzen baldin badu, ba, estatuak erraminta nahikoak ditu, eta estatuak boterea dauka, ez, ba, merkatu hori interbenitzeko, eta gizarte guztien lehentasunak eta eskubidea premia emotea, ba, 5 edo 6 distribuidora hundien mozkinetara baino, ez? Nik uste dut hau logikoa dela eta demokraziaren eskutik doiala. Bestelako alternatibei buruz hitz egiterakoan ere, uste duzu heldu dela ordua esku hartzeko fiskalitatean zerga sistema aldatzeko? Bai, nik uste dut zerga sistema, bai Espainiako zerga sistema, bai Euskal Autonomia Erkidegoan dakagun zerga sistema, bueno, zailtasun asko izan ditu 21. mendeko erronkei erantzun bat emoteko, ez? O beste modu batera esateko, gure zerga sistema eta gure gizarte edo ongizate estatua bere osotasunean oso rigidoa da eta modernizatzeko zailtasun handiak ditu, ez? Eta kasu honetan, ba, gure zerga sistema begiratzen baldin badugu, ikusten dugu Europako bataz besteko zerga sistemen baino presio fiskal askoz txikiagoa daka, ez? Ba, 4-5 inguru. Horrek esan nahi du, Espainia mailan, ba, 45 milioi euro inguru ez direla sartzen urtean, ba, presio, diferentzial presio fiskal horrei esker, eta Euskadin horrek esan nahi du, ba, 3.500-4.000 milioi inguru ez ditugula gure arketan sartzen urtero, ba, Europa baino zerga txikiagoak izateagatik, ez? Eta, bueno, ikusten dugu nola, ba, zergak gehien jaisten diran tokietan, ba, bueno, ongizate estatua ere gero eta ulagoa dala, ikusten dugu be bai, ez da bakarrik Madrien gertatzen, ez da bakarrik Andaluzian gertatzen, ez? Ikusten dugu bebai, gure ongizate estatua, esaterako, Osakidetzako kalitatea bermatzeko, dirua behar dugula, ez? Diru publikoa behar dugula, eta hori zergen bitartez itzen da. Horretarako beharko genuke gure zerga sistema progresibizatu, gure zerga sistema Europako zerga sistemetara, bueno, ahalik eta gehien hurbildu, ez? 21. mendeko erronkei erantzun bat emoteko, eta horretarako behar dugu, bueno, ba, zerga sistema bat, zeinetan, benetan,
aberatsena den ehuneko 10 hori, ez? Bueno, ba, ez duen aberatsena ez den edo pobrena den ehuneko 10 baino zerga tasa efektibo txikiago bat, ez? Gaur egun gertatzen ari den. Ba, bueno, aberatsena den ehuneko 10 hori zerga gehiago ordaindu beharko lituzke, pobrena den ehuneko 10 Benguran izateagatik. Oso ondo, eskerrik asko zuei. Eta bien bitartean, etxekale kaleratzitzaren abala eman zion banku bati, eta 3 urteko alokairu sozialeko kontratua sinatu. Ura amaitzean, 2021 urtarrilean, putre funts baten esku geratu zen etxe bizitza. Kaleratzeak stop plataformatik eskaera egin diote putre funtsari, baina erantzunik ez dute jaso oraindik. Etxe bizitzarekin espekulatu nahi dutela salatu du taldeak. Fondos buitre, kanpora! Fondos buitre, kanpora! Fondos buitre! Kaixo, Jan Andreok, egunon. Gauza gutxi erantzik dezaket, errosan da, esan dauko bakein. Eta, bueno, irakurriko dizuet emezatzen duna, baina uste dut ez dutela gehiago argituko. Kareak, estop, inkilinus, azora eta alokairu bentaberri, kolizion. Promontorioa, putre funtzeak, Angel Miguelen, desazio judiziala, ez ekiteko, eskatzen diogu. Gaur amaituko da, irudien duen etxe bizitzaren alokairu sozialeko kontratua. Baina ez du etxean, justu eta ez du egingo. Sabadell bankuarekin etxe bizitza ordainaren ematea, sinatu zuen. Iurtean, iurtekoa kontratu luza ezinaren truke. Bere etxe bizitza traba ordainuko zegoena. Bero zama korondu ezin izan zuen, maimagun baten hipoteka berdua zen. Bankuak promotoria kolusion putuko puntxari saldu duen. Janari eta erosketa banaketako Globo enpresari beste izun batzuk jarri dizkiote Madrilen. 57 milioi eurorenak oraingoan, autonomo faltsuak enplegatzeagatik eta atzerritarren lan irregularragatik. Guztira 205 milioi euroren izunak izan ditu Globok azken urteetan, soilik Espainiar estatuan. Energia berriztagarriak sortzeko azpiegitura handiek dagoeneko ez dute ingurumen eraginaren baimena lortzeko prozedurarik egin beharko. Orain arte prozesu bat bete behar zuten ingurumenaren inguruan zuten inpaktua neurtu eta aurrera jarraitu ahal izateko. Erakunde eta entitate guztiek parte hartzeko aukera zuten gainera horretan eta hori zen herritarren parte hartzea bermatzen zuen organo bakarra. Eta trantzizio ekologikoan eta energetikoan murgilduta gauden honetan, Europako Batzordeak begi onez ikusi du hidrogenoaren euskal korridorea eta printzipioz babestu egingo duela esan du. Europar Batzordeak azpiegituraren 130%-tik gora ordaintzea espero dute korridorearen bultzatzaileek.
Trantzizio energetikoan proiekturik garrantzitsuenen artean aurkezten da Euskal Hidrogenoaren korridorea, baina zer da zehazki eta zein olako argi ilunak ditu? Inigo Antepara, ekologistak martxaneko kidea, kaixo, guardion? Kaixo. Bueno, azken urtean ikusten ari gara, ez, edabidetako goiburuetan eta politikarien adierazpenetan protagonista edo protagonismoa hartu duela proiektu honek, hidrogeno berdearen ekoizpenak. Zer dakigu honi buruz? Bueno, ba, ez da lehenengo aldia hidrogenoa mai gainean jartzen dala, bueno, konponbide bezala edo bueno, beste izan behar nuen energia iturria, baina berez hidrogenoa ez da energia iturria, energia garraiatzen du, baina ez da iturria. Ez da, horre, naturan ez dugu topatzen hidrogenorik, orduan ezin dugu esan energia iturburua dela. Baina, bueno, proposatzen da elektrizitatea bezala, energia puntu batetik bestera garraiatzeko, eta hori da bera, bueno, erabilpen bakarra, energia puntu batetik sortzen da, energia sortzen da puntutik, kontsumitzen dan punturaino eramatea. Orain dela 20 urte lehenengo aldiz mai gainean jarri izan, gero orain dela beste 10 urte berriro, eta hau da proposatzen den hirugarren aldia, baina bueno, beste bietan ikusi izan bueno, oso erabilpen gutxi dauzkala eta benetan ez dala konponbide bat. Baina honen aldeko apustua egiten ari da Eusko Jaurlaritzatik hidrogenoaren euskal korridore honen bitartez, ez, gainera esan beharra dago Petronor eta Repsolen eskutik sortuko litzatekeela Europako funtsak tarteko, ez, greenwashing estrategia bati buruz ari gara, Inigo? Bueno, ba, argi eta garbi, Petronorrek orain oso gaizki dauzka urte batzuk bere enpresa eta bereien produkzioa horrela ateratzeko, eta bueno, hau izan daiteke beraien azken aukera, beraien negozio horrela ateratzeko, eta horrezeatik diru eske dabil, eta bueno, niretzako harrigarria dena da Europatik diru proiektu hauetarako jartzea. Ze hidrogenoa berez ni 12 urte lan egin dute hidrogenoarekin, eta bueno, arazo piloa dauzka, galera piloa dauzka bai sorkuntza, hidrogenoa sartzen danean, garraiatzen danean, gero konsumitzen denean bebai, bueno, ezin da metatu, orduan arazo konpontzeko zaiak diren arazo piloa dauzka, hori teknikariek badakite, eta hala eta guztiz ere, ba, Europak dirua jartzen du, eta nik hau, niretzako hau harrigarria da, zeia aspalditik ezagutzen dira arazo hauek, eta, bueno, Petronorrentzat izan daiteke urte batzu gehiago irauteko bere negozioarekin, baina hori da txaki bakarra eta gauza bakarra hidrogenoarekin lotuta. Ba, ikusiko da ea zenolako bilakara duen proiektu honek eta ea entzuten dituzten ekologistak martxanetik datozen ohartarazpen horiek. Eskerrik asko, Inigo Antepara. Zuei. Eta Arabara goaz, Kirolen eskutik, Gloriosa taldeak itzordua duelako gaurkoan, Real Madrilen aurka. Nerea Garzia, konta iguzu. Gloriosas taldeak Real Madrilen aurka jokatuko du Gasteizen, Ibaian hain zuzen ere partida, garrantzitsua da Gloriosas taldearentzat, iraunkortasuna arriskuan dagoelako. Real Madrilek azken partidetan 10 gol sartu ditu eta Gloriosas taldeak berriz ez du oraindik galdu Ibaian. Futbola herritarren artean gehien praktikatzen eta ikusten den kirola da, baina emakumezkoen taldei behar besteko garrantzia ematen diegu. Ba, egia esan da, ez da, kita urten alabiz ez da biloso ondo, baina azken bolada honetan pizkat hobetu du, beraz partidu polita izango da, baina ni uste dut momentuz aukera gehiago dituela Real Madridia gazteko. Ba, ni gaztezkoa naiz, alabiz espero du tiraztea, baina, bueno, bai, alabiz da. Hombre, hobeto gloriosoak. Porque Real Madrid se da seis gustatzen, así que baina bueno, a ver zer egiten duten. Real Madrid equipo
ona da, así que a ver. Bani pentsa Real Madridek gaur egun dana diru eta diru gehiendekon ekipoak eratzen da beti, ba, jokalarik onak eta horiek eratzen da hori gehienetan. Da, bueno, a ber, gloriosa sexu urtea ekon da irabazten da, bueno. Hombre, ba, nik uste dut ezetz ikusten da, oza, ezberdintasuna oso argia da gizonezkoen futbolari ematen zaion garrantzia eta emakumena, ia ez da ez telebistan agertzen. Ba, gero eta gehiago ematen zaio, baina nire ustez oraindik ez, baina bide onean goaz. Bai, gero eta garrantzia gehiago ematen zaio, telebistan gainera gero eta gehiago ikusten da, eta beraz, bueno, nire ustez poliki-poliki behar duten garrantzia eta merezi duten garrantzia lortuko dugu. Ez, uste dut garrantzi gutxi ematen diegu, eta jo, igual bizibilitate gehiago merezi dute. Inder hartzen badabil, azken urteotan, behar nik pentsatu dino behar beste edo ezetz. Zer ikusten da badibi esatxo atletikek jokatu zuan arrastiko zazpiretan eta gizonezkoetan holango urte girek ez dago. Ez diegu ematen. Ez dago telebistan, ez dago eserrez, eta ikusteko batzuetan ordaindu behar da, eta oso txarto dago dena. Ba, hori gaurko partiduari dagokionez eta Sadarreko armaietan nerea eskekita zeuden ikurrina Nafarroako bandera eta pankartak estadioko segurtasun indarrek erretiratu izanak polemika piztu dut azken egunotan. Kirolaren baitan azken egunotan polemika sortu da Sadar estadioan ikurrina bat kendu zutelako. Osasunaren jarraitzaileek gogor salatu dute gertatutakoa eta erantzun bat eskatzen dute. Zer pentsatzen dute honi buruz Gasteiztarrek eta Arabarrek? Ba, niru ditzen zait beste dozen bandera esalakoa dela, gainera ofiziala da orduan ez dut ezakizein den zergatia kentxeko. Lotxagarrie, benetan lotxagarrie, ikurriña atkentxea eta Nafarroako bandera atkentxea hori ezin dalako egin, pentsa dut, dalako herribet eta, bueno, hori gertatu arren hori guk borrokatu behar dugule dekogun herri eta guk urusen gauzek. Bueno, uste dut jende guztia daukala eskubidea nahi duten ikurriña horra eramateko eta kentzea edo eskentzea uste dut ez dela egin behar. Ba, ez dakit oso txarto ditutzen zait, ba, norberak eraman aldu nahi duena zelaira eta ez dakit txarto ditutzen zait ba, beste batzuk, beste zelai batzuetan erabaten dute nahi dutena eta hor justo kentzea ikurriña bat eta hor segurata batzuk ezait, ondo iruditzen ez dakit. Ba, hortxe, herretaren iritziak ezkerrik asko Nerea Garzia. Eta kulturan, Estibaliz Urresola zinemagileak bere lehen film luzea estrenatuko da, Berlinaleko sail ofizialean. Iazkanezeko zinemaldiko kritikaren astean, Kuerdaz film labur sozial zaritua estrenatu ondoren, Estibaliz Urresolak Alemaniako zinemaldiko urrezko eta zilarrezko hartzaren bila joango da, otsailaren 16tik 23 bitartean. Horrekin utziko zaituztegu eta segituan itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin gaurkoan, gurean izango dugu Isa Gonzalez, Elkarrekin Podemosiuko legebiltzarkidea. Orain arte. Tenemos que exponernos a que no contamine, porque yo no me vale el dinero si me están matando por otro lado. ¿Tú crees que vamos a poder hacer el tema de hoy? La continuidad es de la coral. La continuidad de la coral en condiciones mínimamente aceptables. De acuerdo. Que de poco llegamos a los... Sigo aquí, ¿eh? No estoy llorando. No sabía. No seas dramática, que el tabaco te mata.
pero tarda más tiempo. ¿Qué voy a hacer? ¿De cuánto estás? Tú no has hablado de esto con tu madre, ¿verdad? Bizi musika, amaika telebista, venga, mundu guztien mandoagaz, katea ipinten. Eingutzut aurkeztu neure bideoklip barrie, joder faltan zaitut. Bada abesti bet freskoa eta dantzan eitekoa. Ba, batzutan, harreman sentimental bat amaitzen danean, batzutan pasetan da ez dogula ondo gainditzen. Da, azten gara pilo bat txorrada egiten, pilo bat umekeri egiten, atentzinoa gehituteko. Bueno, ba, horren inguruan egiten duzku berba, joder faltan zaituta bestiek. Ia gustotan jatzuen, da biba zuek. Iru hilabete dira, jada, astu egin zaitu dala. Dorain begira, dena dadiz dira, doperan abiltin derre lendakari. Etxitazu Gaur ere plana Jantzitut hawaiana Reif bat dugu ara Traumpat algarak Festa eta dantza Gauetik oiz aldera Sentitzen naiz erregea Dena da gozamena Eldu etxera Joder faltan zait Faltan zaitu Gauza bazu burutik entzea Ta hori lortzeko egindu dena Metxak tintatu jin baten apuntatu ni Sasi txamanetan soldata gastatu Tendetik baina Joder faltan zaitu Faltan zaitu Joder faltan zaitu Harina saiatzen baina Jada badituzu Nire ondei galdu Bezeda zerantzun Telefono hartu Nahi baldin baduzu Eingo nez aldatu Bezeda Faltan zaitu Egun oro legez, eguneko elkarrizketari eta irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dakagu Isa González, Elkarrekin Podemosiuko legebiltzarkidea, ongitorri. Eskerrik asko. Bueno, eskerari buruz galdetuko dizugu lehenik eta behin, atzo Euskalgintzaren kontseiluak berritu zituelako aurtengo erronkak eta helburuak, baina era berean beste albiste bat ere etorri delako, kasu honetan Gasteizeko auzitegitik, ezta? Arkautiko bebi maila ez izatearen aldeko ebazpen hori heldu delako. Azken hilabetean antzeko hainbat ebazpen egon dira auzitegietatik euskararen aurkakoak, batez ere administrazio publikoan, zenolako irakurketa egiten du Elkarrekin Podemosek? Bueno, hizkuntza eskubideak bermatu behar direla edozein prozesutan eta horren alde gaude, osea, ez bada bermatzen, bermatu behar da eta ez dakit, bueno,
auzitegi batek esan behar badu, ba, holan. Baina administrazioak kontuan hartu behar du, holako prozesuetan ja kontuan hartu behar duela, ze ba, hizkuntzaren bermatu behar dela, bai. Epaiteketatik etorri dira, baina salaketa batzuk aurretik egon direlako, batzutan sindikatuen aldetik etorri dira salaketa horiek edo bai, elegite horiek, ez? Eta esan dugu behin eta berriro errepikatu den zerbait izan da, Irunen ikusi dugu, Laudion ikusi dugu, Barakaldon duela gutxi ere, hildo edo lerro komunik ikusten duzue honetan? Bueno, kasu bakoitzean aztertu behar da, momentu bakoitzean eta bueno, egoera zein den nik ez du, bueno, guk ez dugu ikusten harremana dagoela haien artean, baina hori hizkuntza eskubidea bermatu behar da edozein prozesutan. Zer esan ematen ari den gaia da baita ere Madrilek Gasteizen egin nahi duen errefuxiatuak hartzeko zentro horrek, ezta? Arana klinikaren inguruan sortutako eztabaidaren zein irakurketa egiten duzue? Bueno, eztabaida batzuk polarizatzen ari dira eta horrek ez du laguntzen. Ez du laguntzen gizarte kohesionatu baten eta gainera, osea, gu Euskadin harrera gizartea gara eta diskurtso batzuk eta hitz batzuk eta esamolde batzuk ezin dira erabili edozein kontestutan. Orduan, alde batetik baztertu behar ditugu hitz batzuk, esamolde batzuk eta altura de miras esaten dioguna, bai, euki behar dugu alderdiok naiz eta hauteskundeak hor daudela eta gure profil propioa markatu nahi dugula. Hauteskunde kutsua sumatu duzue orduan sortutako eztabaida batez ere Eusko Jaurlaritzaren gobernua osatzen duten bazkiden aldetik. Bueno, gaur ematen du ja, bueno, erdi konponduta daukatela, baina guretzako oso arriskutsua da holako diskurtsoak sortzea edozein momentutan eta mesedea ez dute egiten gizarte kohesionatu batentzako. Dena den harrera zentroari buruz, ez? Uste duzu beharrezkoa dela horrelako ekipamendu bat? Bueno, guk gure eredu propioa edo holan esaten dute, ez da, Euskadin eredu propioa daukagula. Gu sinisten dugu eredu dezentralizatu baten, eta bueno, egia da, hemen Euskadin, naiz eta kompetentzia ez euki, hemen instituzioek heltzen ez dutenak, organoz kanpoko erakundeek egiten dute lana. Orduan, gu sinisten dugu bi alde horietatik lan egitea errefuxiatuen asuntoetan eta migranteekin lan egitea. Babestuko duzu orduan edo horren alde agertzen zarete proiektu honen alde? Guk sinisten dugu gu lantzen dugun ereduan eta guk uste dugu hemen Euskadin gauzak ondo egiten ari direla. Beraz, guk defendatu behar dugu gurea eta horretan lan egiten dugu instituzio guztietan. Indarkeria matxistak bestalde ez duetenik eta ari aurre egiteko neurri batzuk ari dira mahai gainean jartzen administrazio desberdinetatik, ez? Adibidez, kasu larrienetan gizonezkoei eskumutur telematikoak ezartzearena edo beste batzuk ere. Zer deritzozue horrelako neurrien gainean? Jo, ba beitu lehenengoa izan behar da, osea, datuak oso larriak direla eta, bueno, kezkatuta gaude, nik uste dute emakume guztiok kezkatuta gaude, baina gizarte bezala kezkatzen gaitu, osea, ze gertatzen ari den. Ikusi behar da, bueno, neurriak hartzen ari dira, bai estatu mailan, bai hemen Euskadin. Mai interinstituzionaletan eta koordinazio lana egiten ari da leku guztietatik, estrategiak eta planak eta baliabideak jartzen ari dira mahai gainean indarkeria matxistari aurre egiteko, baina esparru guztietatik jarraitu behar dugu lana egiten hezkuntzatik, osasunetik, gizarte sozialetatik eta bueno, edozein esparrutatik. Orduan, ba, estrategiak ondo daude, baina jo, jarraitu behar dugu lana egiten indarkeria matxista ekiditeko. Uste duzu foku aldatzen ari dela pixkanaka eta gizonezkoen gain jartzen ari dela erantzun gizun hori?
Bai, eske aldatu behar da. O sea, eske ez dago eske ez dago beste biderik, bai. Eta gainera, o sea, justo egun honetan ateratzen diren berriak, zelan protokoloak ezartzen ari dira bai jai gunetan eta bueno, denok dekogu buruan ze gertatu zen hemen Bilboko festetan txosnetak gelditzen zirenean, adibidez, eta eragina positiboa dauka denontzako, osea bai guretzako, bai babesak sentituko garela eta gero gizonentzat ere bai. Osakidetzari buruz egunotan piztutaen eztabaida da ea osakidetzako langileek edo osakidetzako medikuek hobeto esata, hor esan da osakidetzan soilik lan egiteko esklusibotasun hori izan beharko luketen. Horren aldekoak zarete? Bai, jarri gendun gu mai gainean asunto hori eta egia izan hasieratik harrera oso positiboa, oso baikorra izan da leku guztietatik, sindikatuetatik, medikuen erakundetatik eta gizarteak ere bai, osea alde agertu dira ea ber zer pasatzen den eztabaidatzen denean hori legebiltzarrean. Hasieran beste talde parlamentarioek prez agertu ziren eztabaidatzeko, gero irten dira hotz desberdinak EAJ-taren barruan, baina guk horretan jarraituko dugu implementatzen. Alde batetik guk pentsatzen dugu zerrenda luzeak murriztu ahal izateko ekimen bat izan aldela, eta gero beste aldetik esklusibitatena medikuentzat osasun publikoan erakargarria izan behar dela. Izan ere zelako lotura dago osasun publikoaren eta pribatuaren artean, ez? Adibide gisa ardunaldiak etetearena izango litzateke, ez da? Hainbat edo gehienak osasungintza pribatura bideratzen direlako. Bueno, horrek lotura dauka ereduarekin. EAJ-ak saltzen du bere aurrekontua osasunean handiena dela. Eta horrek zer suposatzen du? Bueno, alde batetik azpi kontratazioak daude edozein zerbitzutan, eta hori garbiketa azpi kontratatzen da, ambulantziak eta beste gauza batzuk. Eta zerbitzuak ere bai, eta abortua dau hor barruan, eta 180-piku abortuak egiten dira klinika pribatuetan. Eta anomalia bat da, osea alde batetik gobernuak esaten du, osea bere aurrekontua handiena dela eta gero bestaldetik azpi kontratatzen ditu zerbitzu eta gauza guztiak. Orduan kontrasan bada eta gero abortuaren kasuan eztabaidatuko dugu ja laster datorren astean edo urrengoan ekimen bat parlamentuan abortua publikoan egin behar direlako. Zer gertatzen da orduan, ez? Aurrekontua hain handia baldin badak, gero zergatik ez dira ikusten ez egunerokotasunean isla hori? Ikusten da, osea, jendea ikusten da. Zuk joaten bazara ambulategi batera eta ikusten baduzu itxaron zerrenda oso luzea da edo espezialistaetara joatea itxaron behar duzula ez dakit zenbat urte bete edo ez dakit zenbat hilabete, zuk egiten duzu holan eta ikusten duzu zelan. Hori, medikuak batxutan joaten dira pribatuetara. Zu joaten zara ginekologo pribatu baten gana eta frogak, behar dituzuen frogak aurreratzen dira publikotik. Eta nahasketa hori egiten da eta da hemen euskal eredua, publiko eta pribatua nahastea eta jendea konfunditzea. Hezkuntza legeari buruz, aurrerapenik izan da azken asteotan? Ba, ez, gure aldetik ez guk, ituna sinatu gendun, itunean sinisten dugu, eta jarraitzen dugu sinisten, baina oso kritikoak eta momentu honetan ja ez eskorrak gara, guk ikusten dugun Euskuntza Departamentuak pausuak ematen den einean, ba, itunaren, espirituaren kontra daudela.
itunan sinisten dugu, itunean publikoa sendotu behar zela itunarekin eta segregazioaren kontrako neurriak hartu behar zirela. Baina, ba, ikusten ari gara, osea, pausoak ematen diren hinenean, guk ikusten dugu departamentuak urrundu egiten dela espiritu, itunaren espirituarekin. Eta azken astetan, ba, ez dago berririk ez. Bide honetatik jarraituz gero arriskua dago hezkuntzalera Elkarrekin Podemosen babesa ez izateko? Bueno, hezkuntza, legea hor dago, airean dago, gu ezagutu genuen lehenengo zirriborroa udan, baina badaude ja beste zirriborro batzuk eta guk ez ditugu ezagutzen zuzenean, badakigu, eztabaidatzen edo adosten ari dela beste bi alderdiekin, baina guk kanpoan gaude eta kanpoan bai, sentitzen gara, urrun sentitzen gara. Eta gu lehenengo zirriborroa ezagututa, urrun ikusten dugu gure jarrera aldekoa izatea. Ez duzu egingo saiakerarik berriro ere harreman horiek berreskuratzeko eta zuen eskakizunak plazaratzeko? Gu prez gaude, gu jarraitzen dugu itunaren jarraipen maila parte hartzen, baina ezin dugu... ez dago aldaketarik proposatu eta ez da, orduan gu jarraitzen dugu mailan, gure papera da hor jarraitzea, baina ezin badugu ez dela aldatu, ba... De Miguel, ustelkeria auzia ere izan da egunetoko albiste, Auzitegi Gorenak berretsi egin dituelako zigorrak, hemendik aurrera zer espero behar da? Guk espero dugu eta guk uste dugu gizarteak esperatzen du aldaketa bat izatea. Osea, oposiziotik behin eta berriro eramaten ditugu ustelkeriaren kontrako neurriak ezartzea parlamentura eta ezetz esaten dute AJ-ak eta PSOE-ek. Adibidez, ustelkeriaren kontrako fiskalia ezartzea ezetz esan zuten. Testiguen babesa, ez dakite, zenbat eta zenbat ekimen, eta ez esaten dute. Orduan, guk uste dugu da momentua dela EAJ-ak eta PSOE-ek olako neurriak bere babesa eukitzea eta jendea ikustea, benetan dagoen borondatea haien aldetik honekin bukatzeko. Orain arte uste duzu orduan ez dagoela bermatuta etorkizunean horrelakoak berri ere gertatzea? Ez airean daude, baina ikusten da pasatzen dira, berriak pasatzen dira, eta bai, igual berria da pare bat iruzpalau egunetan, eta gero ja bukatzen da, baina ez da kasu isolatu bat. Osea, guk ikusten dugu hemen Euskadin, behin eta berriro kasuak agertzen direla, eta gainera, osea, kasetarien esker, momentu askotan, kaleratzen dira olako asuntoak. Baina, denok dekogu buruan Montai, edo Osakidetzako OPEak, edo Barrika, edo Alonsotoiko udaletxearenak, orduan, ez dirak, kasu bakarrak, De Miguel adibidez, De Miguel ez da kasu bakarrak, baizik eta oso zabalduta dago. Kasu isolatuak ere ez direnak dira ate birakariak, Auztarzelai eta kasetariak kaleratu duen ikerketa baten arabera, 30 bat kasu egon daitezke, AJ-tik enpresa energetikora sartu egin dutenen artean, zenolako hausnarketa egiten duzu? Euskadin, ustelkeria, esan dugun bezala, baina ustelkeria oso zabalduta dago. Eta oso zabalduta dago eta oso sendotuta dago gure gizartean. Eta batxutan ez dugu ikusten eta ez da ikusten. Eta hori, bi faktore daude hori gertatzeko. Bata da, osea, alde batetik badira politika zerbitzu publikoetzat hartzen dugunok, eta politika norberaren onurako aukera gisa ulertzen dutenak.
Eta bueno, horren adibide dira ate birakariak, zuk esaten dituzuna, EAJ-ak liderra da erakundetatik energiaren administrazio kontseiluetara pasatzen diren karguak, eta gero bigarren faktorea, daramate 40 urte gobernatzen. Eta horrek zer suposatzen du, ba, administrazio beraien propietatea dela. Eta potere, gainera potere ekonomikoekin harremanak sendotzen dira, eta bueno, ba, bi faktore hauek batuta korrupzioa sortzen da. Eta hori da aldatu behar duguna. Nazioartera begira ikusmin eta kezka handia sortu du egunotan, Ukrainako gerrak zenolako bilakaera izango duen hemendik aurrera, batez ere jakinda NATOko herrialdeak daudela prest tankeak bertara bidaltzeko, zer suposatu dezake honek? Bueno, inoiz ez da guda bat gelditzen armekin. Eta orduan gu hasieratik diplomazian bueno, sinisten diplomaziengan sinisten dugu eta guk diplomazian ipintzen dugu gure apostua. Orduan kolokan momentu honetan kolokan dago era tankeak bidaltzagatik, azkenean dira armak eta armekin ezin da elikatzen guda. Gainera arriskua dekogu eta dituek esaten duen bezala beste guda maileko baten gauden aurrean gaude, ezta? Rusiak dauzka beste arma batzuk eta arma nuklearrak hain zuzen. Eta eskalada honetan oso arriskutsua da armak bidaltzea. Orduan gure taldetik beti, osea, defendatzen dugu diplomazia da gudarekin amaitzeko bide bakarra. Espero daiteke Espainiar estatuak ere argi berdea ematea horrelako armastunak bidaltzeko. Bueno, ba ez dakite ze gertatuko den, badakigu nor den gu badakigu nor den herria erasotzailea eta nor den erasotua, baina horrek ez du esan nahi hitz egin behar ez denik eta bueno, zai esango da. Testu inguru ekonomikoari begira, zein handi batean Ukrainako gerrak ekarritako ondorioak pairatzen ari garelako, atzokoan onartu zen Madrilgo Kongresuan berriro ere hirugarren paketea, krisari aurre egiteko hirugarren neurri sorta, zer deritzozue? Ba, krisia egoera baten aurrean, inflazioaren aurrean, bizitzaren garestiaren aurrean, ba, bi motako neurriak har daitezke. Batzuk aringarriak dira, bueno, partxeak deitzen ditugunak, eta hau da, zuzeneko laguntzak familiei, saltokitzekiei, erregaiei, eta bar, eta neurri horiek guztiak ondo daude premia bati erantzuten dioten einean, eta gure babesa izango dute. Baina kontua zera da, ba, egiturazko neurriak hartu behar dira. Herritarrak babesteko neurriak edozein ezustekoren mende ez daitezen egon. Eta, bueno, guk uste dugu herritarren beharrak ezin dituztela interes pribatuek baldintzatu. Eta bi adibide jarriko ditute. Energia eta elikadura. Energia oinarrizko beharra dago. Eta mundu guztiak behar ditu. Elektrizitatea eta ur beroa. Eta beraz, esku hartze publikoa behar da, gai horretan, kontrol publikoa behar da, etxe guztiek argia eta ur beroa dutela bermatzeko. Eta, bueno, eta beste adibide bat hori, elikadura. Ez da justua, banaketak ate handiak, ba, janariarekin espekulatzen ibiltzea. Eta familiek erosketa zazkia ordaindu ezin duten bitartean. Orduan, bueno, ba, azken finean, bueno, herritarren beharrak eskubide bihurtzen dira kontrol eta zerbitzu publikoen bidez. Podemosek eta baita ere investidurako bestelako alderdiek ere kideek ohartarazpena egin diote Sánchezi, ez, atzokoan. Alde batetik esan ez, hartutako neurri hauetik haratago joatearen beharra badagoela, baina baita ere legealdia amaitzen ari den honetan oraindik ere kontu asko daudela betetzeko, ezta? Badirudi etengabeko presioa duela behar duela Sánchezek bidetik ez irteteko. Bueno, momentu honetan gu, osea, gobernuan gaude eta guk dekogu, bueno, dekogun gure indarra gobernuaren barruan eta guk jarraitu behar dugu presioa ematen, osea, guk
ez du baietz ezaten edozin momentutan edo kasu guztietan, gainera guk oso kritikoa gara, barne gobernuan ere, eta horretan jarraitu behar dugu eta horretan jarraituko dugu. Baisa González, Elkarrekin Podemos iuko legebiltzarkidea, eskerrik asko beste behin Amaika Telebistara gerturatzeagatik. Bale, zuei, eskerrik asko. Urren gora arte. Eta tarte bat hartuko dugu eta jarraian itzuleko gara, eguneko solasaldiari ekiteko. Gaurkoan gueran izango ditugu Alaitz Argandoña eta Jon Ansa, orain arte. Pandemia aurreko zifrak gainditu egin ditu 2022 urtean Nafarroak turismoari dagokionez. Bestelako turismo mota bat, jasangarria, irisgarria eta tokiko ekonomia zein ingurumena zaintzen dituena bada, Nafarroak azken urteetan indartzen ari duen formula. Eta hori da Fiturren nazioarteko turismo feria garrantzitsuan beste behin defendatutakoa. Nosotros sí hemos tenido unos buenos datos en el año 2022, superando datos pandemia. La oferta turística es una oferta de sostenibilidad que va muy en coherencia con las políticas que Navarra está haciendo en movilidad sostenible, en apuesta por energías renovables y desde luego que las expectativas para el año 2023 pues también son buenas. Turismoko ministroa den Reyes Marotore Nafarroako estanda bisitatu zuen lehendakariaren eskutik, Nafarroako sektorearen lan bikaina goraipatu zuelarik. Bueno, yo quiero primero felicitar al gobierno, al sector turístico en Navarra, primero por su resistencia. No han sido años fáciles, pero como digo, de todas las crisis hay oportunidades que hemos sabido aprovechar y hoy llegamos a 2023 con unos datos de cierre del año 22 estupendos, como decía, extraordinarios en el conjunto de España y particularmente en Navarra, que ha superado efectivamente los niveles prepandemia. Eso pone de manifiesto que se han hecho bien las cosas. Fiturren mundu mailako turismo feria garrantzitsuenean 130 herrialde batzen dira. Osotara 8500 stand inguru eta 9500 metro karratuko zabalera badu. Eta haien artean Nafarroakoa aurki daiteke. Material berrerabilgarri eta naturalez osatutako 500 metro karratuko stand batekin. Instituzioetako ordezkariak zein turismo sektoreko milaka agenteek elkar topatzeko aukera paregabea. Ezinbestekoa da hemen egotea, hemen biltzen da mundu mailan turismo guztia. Hemen ikusten ditugu alde batetik ikasteko tendentziak ikusten ditugu, eta bigarrenik baita gure lurraldea, gure estrategia baita ere azaltzeko eta saltzeko, ez? Ordan esan bezala da mundu mailan dagoen turismo arloan feriarik handiena, eta bai edo bai egon bargara, oso momentu on batean gainera Nafarroarentzat, ez? Turismo berde deitzen den hori, jasangarritasuna eta digitalizazioa bertan ari gara lanetan azkeneko urteak, hori bai direla mundu mailan tendentziak eta ikustut oso baikorrak izateko momentuan gaudelako gainera. Aste azkenean hasi zen Fitur, lehenbiziko egun horretan hain zuzen inaugurazio eguna izan zen, baita Nafarroko eguna ere bai. Bueno, gaur lehenengo eguna pixka berezia dira, inaugurazio eguna, eta gero gaur ere da Nafarroko eguna, beraz badator gure lehendakaria, eta pixka komplikatuak izaten dira, bai. Eta beste egunetan zer egingo dugun gehiago, bueno, pues beste egunetan egiten duguna da pixkat informazioa banatu, jendeak galdetzen duenari erantzunak, bueno, pues hori zaidatu erantzuten, eta baita ere badatoz profesional egunak dira eta asko kontaktuen bila datoz, hau da, ja bilerak dituzte enpresa ezberdinekin eta guk batzutan kudeatzen dugu, pues aizu, pues itxoen pixkat, orain jarriko zaret eta alako gauzak egiten ditu. Ba bai, negozioak eta hemen egiten dira. A ber, gehien bat jendea ekartzen ditu ja zitak jarritak eta hori. Masen turismotik aldentzen den ereduaren bila tokiko pertsonak eta ingurumenaren zaintza, ekonomia zirkularra eta mugikortasun jasangarria dira foru komunitatearen helburuak bestelako turismoa aipatzen dutenean. No, ja, iaz hasi ginen bestelako turismoa, ez, aipatzen kontzeptu bezala, ze esan nahi duen, da aurten jarraitzen dugu idea horrekin, baina beste pausu bat ematen dugu. Pixka bat galdetzen diogu, etortzen dienei, bisitariei, eta parte hartu behar duten enpresei ere, zer dan beraientzat bestelako turismoa. Da, pixka bat, bueno, galde modu bat, irekie, eta gure asmoa da reflexio hori edo kontzientzia hori piztea, ez? Eta alde batetik, ba, errespeto hori behar degulako, ez? Turismo egiten degunean ere kontzientzia hartu behar dugu, ze nolako eragina duen, ez?
ez bakarrik inguru giroan, baizik ere personetan, eta hor, bueno, pues nolabait ari garena prestatzen eta lantzen barnetik, bueno, ba, importantzia handie. Turismo jasangarria aurrera eramateko baldintza ezin hobeak ditu Nafarroak, izan ere munduko helmuga jasangarriena gisa saldu du bere burua Nafarroak aurten Fiturren. Bertan ordezkari instituzional blasko egoteaz gain, hainbat alderdi politikoetako ordezkariak egon dira ere. Guretzat oso garrantzitsua da turismo, ulertuta gure herriaren nortasuna, gure kultura, gure historia ezagutarazteko. Eta guk uste dugu Nafarroak baditu baldintza ezin hobeagoak, turismo jasangarria eta iraunkorra lortzeko. Beraz, zaindu dezagun gure landa eremua, gure biodibertsitatea, eta nik uste dut asko dagoela oraindik egiteko Nafarroako turismoaren alde. Eskerrik asko. Nafarroa ezagutzen duen edonork badaki gure lurraldeko paisaia, gastronomia eta kulturaren aniztasuna direla gure indarguneak. Ez dut oso lurralde ederra garela saltzeko, bale? Azkenian txikiak, kilometro gutxitan oso paisaia ezberdinetik osatzeko aukera dute. Orduan benetan oso guretako nik ez dut oso polita dela saltzea Nafarroa. Bai, izan dezakegu goikaldea, bai kulturaldetik, gastronomialdetik oso ezberdina gara. Eta orduan horrek emoten digu ere halako potentzial berezi bat, eta jendeak egiten duena da, pentsa, Madrileko jendea adibidez Gurutza baldin badator, Herriberatik zartu, Hiriberri eta bizitatu dezakete, eta Gorutza nahi badute jun ere, osea, oso erresa da saltzea, eta oso berez, osea, gu ere arrotu egin behar gara, oso lurralde derra daukagu, eta erresa da saltzea. Lehen egunean ez ezik publiko orokorrari irekitzen dizkio ateak Fiturrek. Mai inguruak, tailerrak, milaka metro karratu simbolikoki bada ere munduari bira emateko. Eta unero bezala solasaldiari ekingo diogu, horretarako gaurkoan gurekin ditugu alde batetik Aleitzarrandoña, eguerdion. Eguerdion, Leire. Eta Jonan zare gurekin, eguerdion. Egunon. Bueno, berri lasgarri batekin hasiko dugu gaurko solasaldia, izan ere Bilbon, Bolueta auzoan etxegabe bat hildelako zute baten ondorioz, bere txabola, egurrez eta kartoiaz egindako txabolak zu hartu zuen atzo arratsaldean, eta horren ondorioz, ba, hil egin da. Behin eta berriro ikusten ari gara horrelakoak, Alaitz, Bilbon ere. Bai, azken aldi honetan hitz egiten dugunean hori energiaren prezioari buruz, askotan aipatzen dugu, jendearen bizitza arriskoan jartzen dugulako, ze azken finean, ba, jendea behartuta ikusten du bere burua, ba, suak pisteko bereien etxera, enbideien etxeetan, eta klaro, maulako gauzak ertatzen dira, nik uste dut, instituzioek zeo zer esan beharko dute, eta onarte zina dela olako kasuak egotea, ez Bilbon ez leku zinon, baina. Horrelako albisteak jasotzen ditugunean ikusi behar delako zer dagoen horren atzean, ez? Eta agian joatea errora zergaitik dagoen berrogei urteko emakumezko bat, txabola batean bizitzen, zer nolako, ba hori ze ez, nolako egoeran, zergaitik, bueno, Bai, ez dut arkasua zehazki, ez dut gehiagi, bueno, atera denaz gain ez dut gehiagi aztertu ez. Baina bai, egia da, pobreziak hile egiten duela, ez, pobrezia oza hilgarri badela, gizartean desberdintasunak edoteak hilgarria dela, ez, eta hori da pixka muturreko egoera gaudenean orduan agertzen zaigu, ez, orduan bihurtzen da albiste, ez, zerbait oso garrabea pasatzen denean, baina egunerokotasun hori, ez, eguneroko errealitate bat badago hor dagoena, eta igual ikustea gutxiago gustatzen zaiguna, ez? Badirudi, ba, horrelako zerbait gertatu arte, ba, ez diogula erreparatzen kontua hori, ez? Eta, bueno, horrek ere, ba, asko esaten dugu gutaz, ez? Eta gainera instituzioaren babesa falta susmatzen dut, ose, azken finean, osaholako egoerara arte, heldu baino lehenago, beste pausu batzuk egon dira, eta egoten dira Bilbo mailan, ikusten dut, informazio falta dagoela, instituzioen babes falta dagoela, eta gero, ardura gabeki bat, ez? Ose, azken finean, hau gertatzen da, inor ez dela egon atzean, pertsona hau zaintzeko babesteko.
Eta nik uste dute jo behar dugula instituzioetara batez ere hori ardura faltagatik. Gizartean dauden hainbat arazo zeharkatzen dituelako kasu jakin honek, ez? Energiari buruzko krisia eta energiari buruzko gabezi hori, baita ere etxe bizitzari buruzkoa, eta honekin lotuta ere Iruren beste kasu bat badago, 80 urteko gizonezko bat etxegabetua izateko arriskuan dagoelako, putre funts batek hartu duelako bere etxe bizitza, ari dira taldeekin negoziatzen, baina oraindik ez dute inolako akordiorik lortu. Ez dakit daukagun piesta hori. Hori, etxe bizitza bat, bihurtu denez negozio bat, holako kasuak gertatzen ari dira, eta nik uste dut oso garrantzitsua dela, hori maizterren sindikatuak eta holako agenteak egotea, Bilbo batean kasunetan Donostian da, baina hainbat tokitan sortzen ari dira, batez ere batzutan dagoelako informazio falta, zure eskubide batzuk dituzu, baina ez dakizkizunak, batzutan ez duzu aurre egiten holako bakaleratzeak edo daudenean. Eta kasu honetan, nik irakurri duanagatik, osea, nahi duena ez da debalde egotea etxe horretan, baizik eta berriro egitea hori alokaioaren paperak edo. Ez dakit, nik uste dut oso larria dela eta guztiz lotuta bestearekin. Uste dut bai oinarrizko beharrak edo derrigorrezkoak izan beharko zirela eta eskubideak direla. Baina, azken bora honetan, negozio bat bihurtzen baldin badugu, akabo. Atzo zen Irungo kasu honek, Irungo gizonezko honek azken eguna zuen atzokoan etxe bizitza usteko eta prentza horra kaleratu zuten eta deialdia ere egin zuten ikusiko dugu. Fondos buitre, kanpora! Fondos buitre, kanpora! Fondos buitre! Kaixo, Jan Andreok, egunon. Gauza gutxe erantzi dezaket, errosan da, esan dauko bakein. Eta, bueno, irakurriko dizuet emezatzen duna, baina uste dut ez dutela gehiago argituko. Kaleak, estop, inquilinos, azora eta alokairu bentaberrik, koliseu, promontorioa, putre funtzeak, Angel Miguelen, desazio judiziala, ez ekiteko, eskatzen diogu. Gaur amaituko da irudien duen etxe bizitzaren alokairu sozialeko kontratua, baina ez du etxean, justu eta ez du egingo. Sabadell bankoarekin etxe bizitza ordainen ematea, sinatu zuen. Hiru urtekoa kontratu luza ezinaren truke. Bere etxe bizitza proba ordainuko zegoena. Baru zemel korondu ezin izan zuen, maimangu baten hipoteka berdua zen. Bankoak promotoria kolusion putro funtsari saldu duen. Bueno, beti da arazo bat eta drama bat, ez? Norbait bere etxetik kaleratua izatea, baina 80 urteko gizonezko bat, ez? Horrek ere beste dimentsio bat hartzen du. Bai, nik uste dute, bueno, eskertzekoa da nik uste dute hori osokideen babesa, osea, azkenean haiek kalera ateratzen dira pertsona hau babesteko eta gero nik uste dut kezkagarriena dena da, hori izango dela espaikulazio bat egiteko. Osa, ez da izango pertsona bat alokatzen zuela eta orain beharrezkoa ikusten du bere burua etxe hori berreskuratzea, baizik eta izango da espaikulatzeko. Eta nik uste dut hor instituzioek asko esateko daukate eta oraindik ez dira atera. Osa, zan edo, ateratzen dira agenteak, ateratzen dira segurazki eragile, hainbat eragile, baina instituzioek zeuzer esan beharko lukete, ez da? Eta alternatiba bat emotea, horretarako dago etxe bizitza publikoak. Behin eta berri ikusten ari garelako, ez? Nola kontratuak amaitzen diren, eta ez dago inolako luzapenerako aukerarik espekulazio jartzen delako edozein gauzaren aurretik edo gainetik. Bai, karo, horre errentagarritasun mabilatzen delako, errentagarritasun pribatu bat, eta negozio egiten da etxe bizitzarekin, eta mila aldiz esan dugu, baina horre eskubide teorikoak daude, eta gero eskubide faktikoak edo errealak, ez da, baina bai, bizikera mundu batean eta gizarte batean, non bizitza osoa lan egin duen langile bat kalean geratu daiteken 80 urterekin, ez? Kontuak atera ze eskubide dauzkan pertsona batek, langile batek errealki gure mundu aurreratu eta zoragarri honetan, ezta? Eta hori da atzean dagoena, egia da bai udalak instituzioak eta bar, bueno, badutela
zer egina, baina atzean egitura oso indartsuak ere daude, hau guztia horrela izan eta horrela gertatu dadin. Negozioak daude, ikutu ezin diren barrera batzu daude, legalki ere, lobby oso indartsua daude kontu hauen guztien atzean, eta irutzen zait, azkenean borroka hori ez dela inola ere persona batena, edo zerbait pertsonala, baizik gizarte osoaren zerbait dela, eta lehen esandakoa errepikatzea, azkenean kasu gogorrak ateratzen direnean, orduan nolait ikusten dugu, orduan konturatzen gara, baina hau eguneroko errealitatea da Euskal Herrian eta Europa mailan milioika personarentzat, ez da? Bai, lehen ikusi dugu, hori albiste bat edo turismoari buruz, eta gertatzen ari dena hainbat tokitan da hori, turismoa ekarri nahi dugu edo ekarri nahi dute, gure hirietara, eta horren eragina, prezioak igotzen dira eta hemengo jendea, beraien etxeak galtzen ditu, eta nik uste dut hori oso arriskutsua izan behar dela, eta gainera instituzioek hori prezioak mugatu beharrean hori laguntzak ematen dituzte, eta orduan dirua gelditzen da berriro hori jabeen eskuetan edo enpresa hauen eskuetan, eta horrekin ez goaz inora. Nik uste dut badala momentua hori instituzioek ardura bat hartzea eta prezioak mugatzea, ze horrekin amaituko da espekulazioa. Espekulazioa mantentzen baldin bada, holako kasuak errepikatuko dira behinetan berriro. Bien bitartean dena den, eta aipatzeko baita ere Stop kaleratzeak, eta horrelako sindikatu, sortu diren, azken aldean sortu diren, etxe bizitza sindikatuek zenolako babesa ematen dioten horrelako kasuei, zenolako informazioa, bitartekaritza eta borroka azken finean, eta asko eta asko lortu dituzte gauzak ere. Bai, nik uste dut dagoela hori informazio falta, eskubideak baditugu, baina ez dakigu daukagun, eta hori da lehenengo pausa, eta gero akompainamendua oso garrantzitsua da. Osea, bakarrik esentitzea eta egotea jendea zurekin babesteko. Eta horregatik aipatu dut, bai agenteak eta baita ere auzokideak, ze azken finean haiekin batera ateratzen zara holako gauzak gertatzen direnean. Eta kontrakoa, beste aldean jarriko nituzke, bai enpresak putre hauek, eta baita ere instituzioen azpian dausenak, batzutan polizia joaten da holako kaleratzeak babestera, suhiltzaileek komunikatu bat egin zuten esanez ez zaudela prest holako gauzak egiteko, eta nik uste dute horiek izan beharko dira pausoak, ez? Osea, jendea kaleratzea eta guztiok batera, zuk esan duzu moduan, osea, gizarte moduan egoera honi aurre egiteko pausoak emateko. Bestela ikusiko dugu lehen komentatu duguna, ez? Hainbat eta hainbat jende dagoela kale gorrian bizitzen, txaboletan, etxe bizitzak bezala deitu ezin diren egituretan, ez? Eta gero gertatzen dira, gertatzen direnak. Gainera lotsagarria da, ze badauz, hainbat etxe bizitza utzik daudena, Bilbo batean, Donostian segurazki be bai, eta ez dira erabili behar diren gauzetara, baizik eta beste helburu batzuk betetzera, eta nik uste dut hau lehentasuna da dela, begibistakoa dela. Aipatzeko baita ere ez, kanpotik datozenen kasua, migratzaileen kasua, zenolako zailtasunak dituzten, zailtasun gehigarriak etxe bizitza duin bate lortzeko, eta, hasteko, etortzeko, eta baliabide, eta babesa jasotzeko, ez? Lehen egun horietan, Arana Klinikan, Gasteizen, Madrilek egin nahi duen migratzaileak edo errefuxiatuak hartzeko zentroak zer esan handia eman du egunotan, badirudi, behintzat, alderdien arteko liskar hori badagoela gaindituta, baina ikusiko da, Madrilek dio, bai ala bai, errefuxiatuak hartzeko zentro hau aurrera aterako dela, eta behintzat Euskal Autonomia Erkidegoan diote ez duela bat egiten ereduarekin. Instalazioek 350 plaza izango dituzte eta 13.000 metro kuadroko azalera. Instalazioek 14,1 milioi euroko aurrekontua dute. Hala ere, Arabako Foru Aldundiak iragarri duenez, 2009an orduan Aldundiko Arkitektua Zerbitzuaren zuzendariak txosten bat sinatu zuen eta bertan 24 milioi zenbatetzi zuten Arana Klinika berritzeko. Beraz, Aldundiak dioenez aurrekontua ez da nahikoa izango. Polemikak okerrera jo du, batez ere EAJ eta PSE alderdien artean. Alde batetik EAJak gogor kritikatu du etzuela proiektuaren zehetasunak jaso, eta adierazi duenez, ez du begi honez ikusten eredua ez datorrelako bat EAEko ereduarekin.
Adierazpen horiek zenbat erreakzio sortu ditu. Eneko Anduezak PSren idazkari nagusiak salatu duenez lehendakariak eta Artolazabal sailburuak aspalditik ezagutzen zuten proiektua, eta Anduezaren esanetan jarrera xenofoboa eta eskuin muturretik gertu izan dute. Iñigo Urkullu lehendakaria deia antolatutako ekitaldian minduta saldu zen PSren idazkari nagusiak egindako adierazpenengatik. Horrekin batera Urkulluk berretzi du EAJaren posizioa eta argitu du makrozentroak ez direla Jaurlaritzaren eredua. Bere aldetik Amapola Blasco nazioarteko babeserako harrera sistemako Espainiako gobernuko zuzendariak Radio Euskadin iragarri duenez egitasmoa behin betikoa da eta ez dute atzera egingo. Jaurlaritzak adierazpen horren aurrean adierazi du prest legokeela beste baliabide osagarri batzuk bilatzeko Arana zentroko plazak jaisteko. Lidea Milibia gizarte politiketako sailburuak azpimarratu duenez, tamaina garrantzitsua da eta diseinatu duten proiektua ez da orain arte bi administrazioek partekatu duten eredua. Baso kalauzea ekarri du gaiak, eta Iñaki Iriondo garako kazetariarekin aztertuko dugu azken egunotan gertatutakoa. Iñaki, kaixo, guardion? Guardion. Bueno, alor politikoan entzun ditugu, ezta? Batak eta besteak elkarri mokoka, zentro honen arira, errefuxiatuen auzia zen daiteke guztiz, politizatu dela guztiz, auzi politikoa eta hauteskunderako auzia bilakatu dela egunotan? Bueno, ez dakit errefuxiatuen gaia, ero izango den bakarrik gai hau, ez, Aranako klinika hortako bakarrik. Zer orain arte, inorez da azaldu errefuxiatuak hartzearen aurka. Nik uste dute neko Anduezak egindako xenofobia hori, esatea PNV xenofoboa ero ultraeskoineko ideiak hartu ditula gehiagikeri bat dela, ez. Baina bai dago arazoa, hau ez bada ondo konpontzen, hemendik aurrera gai hau, hauteskundetan ere sartzea, eta badakigu badaudela gizartean, eta hori ezin da ukatu. Errefuxiatuen, edo migranteen aurkako jendea, hemen Gasteizen ondo ezagutzen du mugimendu hori, eta horrek zerbait ateratzen nahi izatea ere posiblea da. Momentuz, badirudi, PNV eta PSOEek alako tregua bat edo sinatu dutela, ikusiko da zenbat irauten duen, baina hor gaia hor jarretzen da. Makrozentro horren aurka ez daude bakarrik PNV daude baita ere, Gurutze Gorria, Zehar Errefuxiatuak, EH Bildu, ero Espainiako gobernuan dagoen Elkarrekin Podemos ere. Asko izan da, eta EAJaren aldetik baita ere, zera, erakundeak ere esan dute, ez, ereduarekin ez datorrela bat Madriletik proposatutako zentro hau, baina ez dakit argi dakigun zenolako eredua den Euskal Autonomia Erkidegoan dagoena, zenolako eredua da, zein ereduri buruzari dira hitz egiten? Eurak esaten dute dagoela eredu bat, eta da alako zentro txikiagoak egitea, ero etxeetan jentea izatea. Baina ezagutzen diren alako eraikinak, Oñatin dago bat, bere joazen urtean Ukrainako errefuxiatuak etorri zirenean, 113 pertsona zeuden, ez da txikia, ez? Eta baita dago eraikin hauek, zentro hauek, denak daudela, bai Gurutze Gorria, ero bai Zehar Errefuxiatuen eskuetan. Alde batetik ondo dago talde hauek kontuan izatea, baina baino ondo ez dagoena da ekipamentu guzti hauek euskal sistemaren kanpoan egotea, hau bele izango zen, hauek euskal autonomiko sistema sozialaren barruan izatea. Egia da ere daudela denak iria hundietatik kanpo, ero iruretatik kanpo ere. Dagoen ala ez euskal eredu bat, badago eredu bat behintzat, ero egiten diren gauza batzuk behintzat. Batzuentzat
kritika sortu dituzte, bai eskerretik ere, eta bueno, beste batzuk defendatu egiten dute. Zentu gutxi duena da gaur egun gobernuko sozioak bata bestaren karnuko kaotea. Baita ere gai honetkin pilota askotan jarri da Madrilgo teilatuan, ez? Beraiek eskumena dutelako oraindik ez delako transferentzia hori egikaritu, baina ez dakizien punturaino bilakatu daitekeen hau aitzaki bat Eusko Jaurlaritzarentzat egin dezaketen edo hartu dezaketen harrerarekin zerikusia duten pauso gehiago emateko ere. Bueno, egia da pauso batzuk eman dituztela eta egia da baita ere eskumena eskatu diotela Madrilei eta Madrilek ez duela nahi. Nik uste dut arazo larri bat dagoela Madrileko erlazioekin. Eta da bai gai honetan eta bai beste askotan Madrilek nahi duena egiten duena. Orduan, berak erabakitzen du Gasteizen edo Abilan edo egon behar dela alako toki bat eta inorekin kontsultatu gabe edo behintzat inorekin negoziatu gabe egiten du, ez? Hor arazo bada eta gero bauen eskumenean arazo handi bat da Madrileko oraindik egindako egutegi batetik ez dakite 33 transferentzia bat zeuden, oraindik 5 bakarrik ez dituela egin, ez? Orduan, Madrilgo gobernuari ez zaio gustatzen gauza hauek elkarrekin egitea, Euskal Herriko edo beste tokitako instituzioekin, eta hori arazo bat da, eta gero, bai da, baita ere, gaur egun EAJak erabiltzen duela asko hau atxiki bezala. Baina ki Iriondo Garako kazetaria. Ezkerrik asko gaurkoan gako guzti hauek emategatik. Urren gora arte. Ezkerrik asko zuei. Bueno, ez dakite nola guzti duzen amaituko duen korapiloa askatzen, izan ere badirudi ontzat eman daitekela, ziurtzat eman daitekela, Gasteizen Madrilek zentro hori egingo duela, aipatu eginda, ez, ereduarekin bat ez datorrela, getizazio arriskoa ikusten dutela, hiriburutik kanpo dagoen lokalizazio batean dagoelako, baina inakik ere aipatu du, ez, orain artekoak ere badaudela ere hiriburutatik kanpo, ez dakit orduan zin punturainokoa den benetakoa, euskal eredu hori alaitz. Bai, guztiz ados, honetaz nik uste dute askotan hitz egin dugula, hemengo albergeak Bilbo zentrotik at dauze, beraz eredua ez da oso ezberdina, makro formatoa orokorrean behintzat auzo elkarteei ez zaigu gustatzen, guztiz zentralizazioaren aldekoak gara, azken finean nik uste dut errezago izango da elkarbizitza bat lortzea edo pedagogia bat egiten baldin badugu leku askoz txikiago batean, eta jendearekin konpartitzen. Osea, alde batean, bai ikusten dut, jendeak egon beharko direla implikatuak, zehazken finean adituak dira, baina berak aipatu duena bebai mahai gainean ipiniko nuke. Azkenean agente batzuk beraien gainean hartzen dituzte ardurak instituzioenak izan beharko zirela, ez? Ikusten da, olako zentroak azkenean kudeatzen dute agente ezberdinak eta ez instituzioek eta horrek dakarren barazoekin, ez? Osa bai ekonomikoki, hori infrastruktura dela eta bebai. Eta ni egongo nintzateke alde hori egiteko leku ezberdinetan txikiagoa eta jendearekin pedagogia egin, ez? Nik uste dut hori izango zen arriskoa apurtuko zuela, ez? Esaten dute jendea badagoela jendea igual kontra egon aldala, baina pedagogia batekin ikustu dut errezago izango litzateke jende guztia ongi etorri izatea. Eta orduan, nik uste dut gauzak horrela joan beharko zirela. Eta kompetentziena betiko gakoa, ez? Baina azkenean fokoa horri pintzen baldin badugu bestea estaliko dugu eta bebai arriskoa ikusten dut. Alde batetik, muinean dagoena ez da bai da garri delako, baina baita ere alor politikoan zer gertatu den honekin guztiarekin. Alde batetik ikusi dugulako EAJ aurrez aurre Madrilekin berriro ere eskumenen transferentzien arira, baina baita ere gobernu barruan dauden kide diren EAJ eta PSE, elkarri mokoka gai honetan, ez dakizien nolako irakurketa egiten duzun, Jon? Bai, omen eusten, Andueza pixkat oso tokitik irten da ikusten dut, ez? Etengabeko titularrak bilatzen, eta gaur gai hau da, baina beste batean da bizitatoria tristea. Gaiak gurutzatzen dira, saiatzen gara
azalpen razionalak ematen adierazpenen debate politikoa, baina benetan atzean dagoena, kasu honetan Anduezaren politika komunikatiboa hori dela, eta da bihar izango da beste gai bat, eta gero hau da bidean erdian tokatu den bestetakoa da. Hemen badago sakonean politikoki badago gai bat, eta da nork kudeatzen du politika. Alegia, nork erabakitzen du, nola erabakitzen da, eta bi mailatan, bata da hemen aipatu den bezala, ba, ezan daiteke pedagogia eginez, herritarrekin batera, beti ere instituzioek gideatuta noski, ez da? Eta bestea da, ze administrazio hori dagokion. Ez? Eta ze eskalatan ari den administrazio hori. Alde batetik hemen, estatu burujabe bat ez daukagunez, ez daukagu eskumen asko ez ditugu, gai honi heltzeko, oso gutxi ditugu, eta gero bestetik, ba, bueno, nola erregearen korregidoreak, nola Denis Itxaso, ez, gure prefektoa, ez, Madrileko prefektoak, erabaki du bere karrera politikoa, oso importantea dela, hemen lehendakaria baino gehiago agintzea, ezta? Eta bueno, beraz, hori da atzean dagoena, errefuxiatuen eta herritarren eta ongizate eta interesak, ba ez dirudi debatearen erdigunean daudenik errealki, baizik, beste gai batzu daude eta tamalez ba nahiz dago saiatu holako azalpen eta analisi batzuk egiten, atzean dagoena da ba beste interes hori guztia, erabakiak non hartzen diren, nork hartzen dituen eta ondoriotan gehiegi pentsatu gabe, ezta. Bai, kuriosa delako, ez? Batean horrelako interesa izatearekin, ez, errefuxiatuen eta migratzaileen ongizatean, ez dakit harritu zaituenean aitz. Bai, eta azken finean, osea, sartzen baldin bazara informazioa bilatzen hori, eraikainari buruz askotan hitz egin da, behintzat, ondokoek, auzokideek, babestu elkartea egin zuen holan proiektu parte hartzaile bat jakiteko jendea zertarako erabili nahi zuten, eta izan zen zentro mendekotasun egoeran dauden pertsonentzat sortzea edo bihurtzea, eta horri ez diote kasurik egin, eta holan orain egiten da hau, osa dinot, hori ikusten da dana doala, pues hori, asalto mata, ez dakit nola esan, ez? Osa, jendea hor bizi diren, nik uste dut argi zeukaten hori zegoela utzik, nik uste dut auzokideok badaki gula hainbat tokitan gure hiriburuetan daudela utzik, eta zertarako erabiliko genituzke. Gero instituzioek hartzen dituztenez erabakiak, ba hor, kolokan gelditzen da edo utzik gelditzen dira, eta azkenean erortzen dira, ez? Ez erabiltzeagatik. Ezin dugulako ahaztu baita ere Euskal Herrian bertan Irungo mugan edo muga esatearren, ez? Hortxe gertatzen ari dena egunero. Bai, azken finean ikusten dut esaten duguna, ez? Gauzak larritzen direnean edo kasuak agertzen direnean prentzan denok egiten dugu, zer gertatu den, baina claro, horri jarraipen bat eman beharko diogu eta gainera aurrera pausoak eman beharko dira. Esan duguna, hori pertsona bat adinekoa kaleratua izan da, beste pertsona bat hilda bere txabolan edo bere etxetxoan, eta ikusten ari garena, ez? Osa, gauzak larrira heldu arte ez dira neurriak hartzen, eta batzutan ez dira neurriak hartzen, bakarrik ateratzen dira komunikabidetan, eta gero egun batetik bestera aldatzen da gaia, eta hor gelditzen dira konpondu gabe. Ikusiko dugu, zen olako bilakera duen gai honek. Euskarari buruz hitz egin behar dugu gaurkoan, berriro ere Euskara epaitegietan izan delako. Kasunetan, Gasteizeko auzitegi batek eman du ebazpena, Arkauteko udaltzainak, udaltzaini buruz, ez? Bebi mailari astatu ez duten udaltzainak berriro ere berrartzeko agindu hori emanez.
aurrekoetan ere izan ziren horrelakoak, ezta? Laudion ikusi dugu, Irunen ikusi dugu, Barakaldun duela gutxi baita ere, orain Gasteizetik dator, UGTek sindikatuak egindako ba elegiteari arrazoia emanez, epaitegi batek zer esan honen inguruan jon. Bai, begira, udaltzaingoekin pasatzen da lotxarrea. Ez lotxarrea edozen euskal hiztunek pairatzen duena Euskal Herriko edozen herritan. Edozen herritan. Ez dago modurik arreta euskera lortzeko. Loteria bada. Zena, tokatzen zaizunean, tokatzen zaizu. Baina ez da hori bakarrik. Baizik, gainera, euskeraz egin nahi izateak penalizazioak ekartzen ditu. Modu batera edo bestera. Ez eta hori ez den islatuta inun gelditzen. Osa, zuk euskeraz zene balin badezu arreta edo isuna edo dena delakoa euskeraz jasune balin badezu, horrek problemak besterik ez dizkizu ekartzen ze. Poliziak, nahiz eta udaltzen goga ezan, beteoka diskrezionalidade bat, beteoka botere bat, zuk ez daukazuna, herritar normal bezala, ezta? Horren, botere hori erabiltzen da askotan horretarako, ez? Horren, bueno, UGT sindikatuak, ba, Komisiones Obrera sindikatuak bezalaxe, ba, kanpaina bat abiatuta bukate aspalditik, ez? Kanpaina hori, azkenean, kanpaina horren efektuak dira kezkatzen gaituztenak, efektuak eta ondorioak dira, berriro ere, sententzia honekin, ez da, euskal hiztunen eskubideak murrizten dira, gizarte bezala ere kohesioa galdu egiten da, jendearen arteko zatiketa bilatzen da, administrazioaren aurrean bigarren mailako herritarrak egotea sustatzen da, zait, oso larria da hori guztia, baina oso larria da ere atzean dagoen ideologia, eta atzean dagoen diskursoa, eta esaten dituzten gauzak erabaki hauek justifikatzeko. Eta azkenekoa izan da UGTren komunikatuan, eskai pueblos basko, barkatu, pueblos castellano hablantes konzeptua. Alegia, euskal gizartean nahi dute zatitu territorialki pueblos castellano hablantes, da, Nafarroan egiten duten esakadete berdina. Da, zonifikazio bat, herritarra segun eta nun jaiozeran, ez, UGTek esaten diguna da, segun eta nun jaiozeran Euskal Herrian, eskubide batzuk izango dituzu, edo, eta beste batzuk ez. Eta ideologia hori oso larria iruditzen zen. Berri hori, izkuz politika hori, bai, ikusten zait. Baina egia da, ez, eta egunerokotasunean ikusten den zerbait da, ez, ezintasun hori euskaraz aritzeko modu batean, alabestean, eta batez ere administrazio publikoan lan egiten duten langilekin. Bai, gainean ikusten dut diskrezio hori da gakoa, ez, zu hurbiltzen baldin baza administrazioetara, bai, polizia baten gana, edo ez dakit Osakidetzan, edo hainbat instituzionera, zauz bereien menpe, oza, baina ez instituzioaren menpe, baizik eta topatzen duzunaren pertsonaren menpe, orduan, aterako da zure papera pertsona horrek nahi baldin badu. Kasu askotan, ez? Nik bizi izan ditute egora batzuk hori diru laguntza eskatzerakoan edo baimenak eskatzerakoan auzo elkarte moduan, ez, hurbiltzen zara eta pertsona, topatzen baldin baduzu pertsona normal bat, majua dena, berak, arduratzen da, ba, zureak kudeatzeko, ze ni ez nahi zaditua, ni joten naiz, ara, ez, laguntza eskatzera edo, eta normalean ez da gauza bat niretzako, ezik eta da, bestakite, gauza komunala, ez dakit nola, ez, baina, pertsona horrek erabakiko du, ea hori aurrera joango den, ala ez, batzutan, ez, ze berak badakizkizetik maioak dauden zure aurrera eramateko, ez nago legetik at dauzen gauzari buruz hitz egiten, baizik eta berak badaki horrela egiten baldin baduzu, aurrera eramango duzu, ez dakize, poliziarekin gertetzen den antzeko zerbait, ez, baimenak direla eta, edo, bueno, hau izan alda falta, hau izan alda ez dakizer, ez, eta ordan, zuk, nahi baldin baduzu, bere, ez dakit, empatizazioa, ez dakit nola esan, bilatzea, eta hizkuntza muga bat baldin bada, akabu. Osa, zure eskubide guztiak hortxe bertan galtzen dituzu. Tarduan, zu erderara joko duzu, olako egora batean ez egoteko, ez? Ikusten duzu, bera, lehenengo aurpegia, esaterakoan egunon, da, como, buenos días, y es como, akabo. Osa, ziko nahi zerdera zitze egiten, porque bestela, eukiko dut beste muga bat, bai, burokrazia oso gogorra da, baina, ja, ikusten baldin baduzu, hizkuntza izango dela beste bat, akabo, ordan nik bai, ikusten dut larri eta gainera, epaiek baimena ematen baldin badiete, ez daukagu eskubiderik, eta azkenean basaten dena, gure eskubidea amaitzen da bestearena azten denean. Eta olako lekuetan, ja, azten baldin badira finkatze zonaldeak, haien eskubideak zuzenean amaituko dira. Euskaldun izateagatik jasaten dugun diskriminazio hori, ez egunerokotasunean, Jon. Bai, hori da, hor dago, berako zona zaldu, hor dago, eskubide, bueno, diferentzia bat, desberdin tasu bat, baina arazoa ez da bakarrik
euskal hiztunentzat, arazoa gizarte osoarentzat da. Desberdinkeria horiek normalizatuta eta solidifikatuta bazkagun neurrian, oso zaila izango da gizarte bezala normalizazio batean bizitzea, eta hori guztiok nahi duguna, zain ezin dugu aztu da EAN eta Euskal Herrian oroar badagoela borondate demokratiko oso garbi bat gizarte eleaniztun batean bizitzekoa. Eta eleaniztuna esan nahi du, hizkuntzak euskerak egon behar duela minimoki gaztelaren maila berdinean. Maila guztietan. Eta momentuetan gaude diglosia egoera batean. Eta diglosia egoera bat txarra da, eta hori oso ikertuta eta azterruta dago, gertatzen den gizarte eremu territori guztietan zain Euskal Herriaren munduko esentokietan, txarra da gizartearen zat, baina guztien zat. Ez da, hau dira trabak eta atzeratu, eta atzeratu. Osa, nahi dugu normalizazio batera jo, baina daude agenteak eta eragileak, ez da? Eta gero egiten dute langileen eskubideen izenean. Eta hori ja nik ja hori ja ez dut onartzen. Ez dut onartzen. Zaitu dute bere interes korporatiboen izenean. Ez langileen eskubideen izenean. Zaten euskeraz hitz egiten duten personen 80%-a langilea gara. Langilea gara, eta eskubidea ditugu langile bezala ere, ez, euskeraz bizitzeko eta euskaldun izateko. Eta nahi dute, parean jarri, sindikatu abe, jarrean nahi dute langileak, eta parean euskaldiztunak. Izango balira bezala, ez dakit zer, beste klase sozial bat, edo dena delakoa. Eta hori da, etengar, bueno, ni aurra nahi zenetik bizitu dudana hemen, ez da? Eta horren aurka ere, nik uste, ideologikoki ere egin beharra dagoela, ez? Ba, Euskal Gintzaren kontseiluak besteak beste atzo plazaratu zituen, ez, zen nolako erronkak dituen Euskal Gizarteak urte honetan, zerrenatu zituen Euskal Gintzaren kontseiluak dituen egitekoak, besteak beste aipatu zuten hizkuntza politikan jauzi bat egin beharra ikusten dutela bereziki, eta besteak beste Euskararen kontreko oldarraldi hau geldiarazteko beharra ere hori esek izango direla lan hildo nagusiak. Euskal Gintzaren kontseiluak 2022ak Euskararen eta hizkuntza politiken arloan emandakoa eta 2023ko erronkak aztertu ditu. Hala, kontseiluak nabarmendu duenez, aurtengo lehentasunak, hezkuntza legea Euskararen ofizialtasuna oldarraldi judizialari erantzutea eta adostasun sozialak zabaltzea izango dira. Era berean, kontseiluak premiazkoa jo du euren burua, euskalgentzatik eta euskaratik aparte samar ikusten duten eragile eta norbanakoekin lan egitea. Nahiko nuke, gainera, honetara gehitzea, ba, orain arte beren burua euskalgintzatik edo euskaratik aparte xamar ikusi duten eragile eta norbanakoak, ez? Nolabait ohartzea hizkuntzez ari garenean, hizkuntza auzi ez ari garenean, ari garela bizikidetzaz, ari garela justizia sozialaz eta ari garela neurri handi batean demokrazian sakontzeaz. Hizkuntza politikak ez direla nahiko deritzo kontseiluak eta horregatik hizkuntza politiketan jauzi bat egin behar dela azpimarratu du. Ordan uste dugu jauzi bat egiteko unea iritsi dela hizkuntz politiketan, hizkuntza politika ausartak behar ditugula, baliabidez hornituak, baldin eta 22. mendera, ba, euskara 21. mendera bezala bizirik eta nora nahiko iritsiko bada. Kontseiluaren aurtengo jarduna bi lan lerro nagusitan laburbildu dute. Batetik abian diren egitasmo eta dinamika zehatzen lanketan jarraitzea. Bestetik bigarren lan lerroa ere azaldu dute, urgentziazkoa dena. Hau da, euskararen oldarraldi judizialari aurre egitea. Pentsatu dugu protokolo bat martxan jartzea, nolabait eraso hoien aurreko ezadostasuna, inkluso haserrea, adierazteko, protokolo horretan alik eta adostasun eta bateratasun handiena lortu nahiko genuke, eta ez euskaltzaletasunetik bakarrik, baizik eta nolabait, bizikidetzan, kohesio sozialean edo justizia sozialean sinisten duten herritar guztiek ere, protokolo hori euren egitea. Entzun dugu Idurre Eskizabel kontseiluaren idazkari nagusia. Aipatuz, ez? Hizkuntza politika ausartak hori nabarmenduz eta azpimarratuz bine eta berriro, hori da gakoa? Bai, behartuta gaude ausartak izatera, tamalez. Ausarta izatea eta izan beharra ez da kapritxo bat, ez da borondate bat, baizik, ezke behartuta gaude horretara, eta nire uste oso ondo deskribatu dela gainera hizkuntzaren auzia benetan zer den.
Ez da, hola, abertzale sabinia nuen kontua, ez batzuk hortara mugatu nire dute bezala, ez da, lehen esan dugu bezala, gizartearen oinarri demokratikoei, elkarbizitzari, berdintasun kontzeptuari, askatasun kontzeptuari ere nebali badezu, lotuta dagoen zerbait, ez? Hizkuntzaren normalizazioa. Eta azkenean daude, bi estrategia edo bi norabide, ez? Bata da, integrazioarena, komuna dena hori, kolektiboa dena, denon artean eraikitzera, alegia Euskal Herria euskalduntzea, denok berdintasunean bizi daitezen, eta hau beste bat, lehen esan duguna, justo kontrako egiten duena. Zatitu, desberdindu, batak batzuek besteen kontra jarri, nire eskubideak zureen kontra, eta horrelako diskursa da, no, bi. Nik ez daukat zalantzarik lehenengoak irabaziko duela, baina ausartak izan da. Bestela zaila izango da. Bai, niri pena ematen dit ausarta behar izate. Hori da. Sí, eske finean nik uste dut aramatzagula ordu bat iaia hitz egiten gure eskubidei buruz, ez? Eta argi dago ez baditu defendatzen bertan berak geldituko direla eta hori bai da kezkatzekoa. Nazioartera begira ere jarri bar gara, badakizue azken egunotan presio handiak izan direla NATOren bakideen artean Alemaniari argi esateko, ez? Tankeak Leopard 2 tanke famatu horiek bidaltzeko Ukrainara, arma astun gehiago Ukrainara bidaltzeko, Alemaniak badirudi behingoz baiezko eman duela, argi berdea eman duela, eta orain kolokan kezka eta ikusmina handia, ez? Zer gertatuko den hemendik aurrera, baldin eta tanke horiek Ukrainara bidaltzen ote diren, ea zen olako ondorioak ekarriko dituen honek gatazkaren bilakaeran. Asier Blasekin izan ginen atzokoan, politologa da bera, eta horrela aztertu du gertatu daitekena. Alemaniak eta Frantziak egungo fase hau saihestu nahi zuten, eta horretarako zenbait bak akordio sinatu zituzten, Minsk bat, Minsk bi, eta aldez aurretik ere, Maidanen aurretik ere, Maidaneko mobilizazioarekin eta gatazkarekin amaitzeko ere beste akordio bat sinatu zuten eta bultzatu zuten. Guzti horiek ez zuten arrakastarik izan, Europar Batasunak ez daukagalako indarrik akordio horiek sustatzeko eta Ukrainako gobernuak ez zekalako borondaterik aurrera eramateko bake akordio horiek eta Amerikako Estatu Batuaken babesa zukalako erabaki horretan. Beraz, une horretatik aurrera, jakin badakigu Europar Batasunak bere estrategia guztia galdu egin duela, ez dauka estrategiarik, eta Europar Batasuna gainez zatituta dago, badakigu ekialdeko Europako zenbait herrialde, nagusiki Polonia eta Baltikoko herrialdek, gerra honen goratze prozesuarekin jarraitu nahi dutela, eta alde horretatik, orain eztabaidatzen ari den armamentu berri honen bidalketa, kontutan izan behar dugu, hasiera batetan ere Amerikako Estatu Batuak esan zuela, ez zuela hori egingo. Errusiar inbazioa hasi eta gutxira, mendebaldeko herrialdeek eta NATOk berak esan zuten, hau ez zutela egingo, beraz, hau eginda, goratze prozesu hori, tensionatze prozesu horrek aurrera jarraitzen du, eta hori da kezkagarria. Ze Errusiak inbazioa hasi zuenetik, etengabe, gerra honen tensio goratzeak ez du atxedenik hartzen, eta egoera geroz eta kezkagarriagoa da. Egoera kezkagarria, dio, izan ere nahiko argi dago ez tankeak bidalita, tentsioa areagotu egingo dela. Bai, gainera berak aipatutakoa, ez? Lehen esaten zuten ezetz, zegoen bat haiek nahi zuten arekin, eta orain bidaliko dute, suposatzen da dala Ukrania nahi duela lurrak berreskuratu, eta modu egokiena dala hori tankeekin edo dana alakoa, eta horregatik haiek eskatzea normala da, baina gero beste estatu batzuk emotea, nik uste dute pausu oso arriskutua izan daiteke, baina claro, azkenean erabakiak beste leku batean hartzen dira, eta betikoa, oza, gizarteok ez daukagu ezer esatekorik, oza, dinot, olako pausu handiak edo izan alzirena arriskutuak ez daukagu ezer esateko, nik uste dute kezkagarria dela, eta nik uste dute jendea entzun da izan marko zala eta ez dago modurik, lekurik edo zera honetaz hitz egiteko. Ia ziurtzat ematen delako laster udaberrian beste ofentsiba bat hasiko dela eta horretarako prestatzen ari direlako eta artilleria osoarekin gainera, ez? Otanen esanetan, Asier Blasek esaten zuen Europar Batasunak galdu duela bere estrategia, ez duela estrategiarik zertara bultzatzen ari gaituzte? Bueno, galtzeko eduki emardaren, ez da? Aurkitu emarda eta ero aldu, ez? Bai, horretara jokatzen ari gara, nik uste, garaipen estrategia zen santzioak. Santzio ekonomikoak eta Errusian isolamendua. Santzio ekonomikoak ez zuten emaitzarik eman, isolamendu diplomatikoak ere ez,
eta gainera Errusiar gobernuak momentuz behintzat lortu du barne oreka sozial politiko bat, ez da arriskuan ikusten Errusiar gobernuan etorkizuna. Orduan, orain ja, maigaina jartzen duen karta bakarra da, garaipen militarra. Garaipen militarra. Hori da, gelditzen den karta bakarra. Hori da, noski NATO-rena. Aletzak esaten zuen, erabakiak beste nomait hartzen dira, bai, baina beste kontinente batean, esango nukenik era parte, osa zen ez da. Eta horrena, garaipen militarra. Tanke batzuekin garaipen militarra lortuko dela esatea, nik uste pixka eta bar jotzea ere neurriatean badela, zene, tanke batzuk. Azteko ez didelako ez nahikoak, ez didelako operatik gaur ABC kate estatu batuar esaten zuen, tanke amerikar ultramoderno hauek minimoki urte bete beharko dute operatiboak izateko, zu oraingo udaberria hitz egiten ari zinen, pentsazazu. Tanke alemanak, bueno, bidaliko dituzten, nork erabiliko ditu, ze logistika dago atzean, ezin dute Errusiaren tanke industriarekin konpetitu, azteko, ez da? Nez eta tankeak hobeak izan eta nahi zuen guztia. Horan, nik uste gehiago dela, utxune komunikatibuak ere bete egin behar dira, eta horan, aprobetsatzen dituzte momentuak, Asier Blasek ondo esan duen bezala, ba, Alemania eta Frantzia gero eta gehiago lerratzeko ekartzeko estrategia horretara, ez da? Kontinentez beste kontinente batean, erabakitzen den estrategia horretara. Beraz, bai, momentu honetan, Errusiak, zera, terrenoan aurrerapenak egiten ari da, negua oso gogorra izaten ari da Ukrainaren zat, eta jarraituko du Errusiak aurrerapenak egiten, beraz, horren esaten digutena da, baina lasai, ze udaberri udara sekulako ofensiba egingo dugu, eta irabazi egingo dugu gerra ez da. Sinistuko diegun, beste behin, urte bete daramagunean horrelako gauzak entzuten, ba ez dakit, nik kritikoa esango nintzatik. Eta gainera ezin da astu, ezin da aipatu gabe utzi, berriro ere, gogoraraztea Errusia potentzia nuklear bat dela. Eske hori da, hori esatera ni joan, osea batzutan hitz egiten dugu hori gastu militarren kopurua edo inbertsioaren igoerari buruz eta gauz hitz egiten tanke bati buruz. Osea ez dakit nola esan, akapasakaren ikusteko tanke bat mugitzen lurraldetatik eta gero bomba nuklearrak dauden tokietan, osea ez dauka seri, osea ez dauka zentzurik. Horrela ez dugu eske guda bat irabazten da. Eske ni holako gauzak esaten dugunean da, ba horko jendea, osea ja neguan gaude, osea ez dakit zen holako bizimodu aukiko duten errusiarrek ez dut uste asko hobeto egongo direnik egia esan da. Osea ez dakit nola esan, osea pertsona hitz egiten dugunean ikusten dugu hau lusatzea ez daukala zentzurik. Eta gainera, osea, zuk aipatutakoa, ez? Vale, osea, eske hau ez da erabakiek ez dira hartzen hemen, noski ezetz, jendearekin inondik inora eta beste leku batean, baina claro, Washingtonek bai esan zuten haiek ez zutela ezer bidaliko, ze beharko lukete bai bidaltza jendea azaltzeko zelan ni ezakit kudeatzen diren nolako gauzak, osea, eske ez dauka zentzurik egia esan da. Eta informazioa ba, jasotzen dugu moduan, ze batzutan dago, batzutan aipatu dugu, ez? Informazioa da nahi dutenean eta erakusten digute nahi dutena. Orduan ez daukagu informaziorik honetaz benetan hitz egiteko. Eta gainera ez gara entzundak izango, así que zertarako. Nik ez aletzak esan duen gauza bai azpimarratuko nuketa da, berak esan duena, gerra ez dugu irabaziko. Eta nire uste, hori da, herritarrei esan nahi ez dietena. Eta da, gerra hau ez dugu irabaziko. Eta uste dut, horrela, eta zenet, ez du inporta, zenet, ustezko garaipen militar bat ere ez da, horrek ez du suposatuko gerra irabaztea, ezin da irabazi gerra. Osea, ezin da irabazi, zer da irabaztea? Errusiar federazioa mila pusketan zatitzea, zer irabazten dugu horrekin? Europar bezala, gure Europan barruan eukitzea, osea, ez dugu ezer irabazten, Ukrania suntxitzearekin ez dugu ezer irabazten, eta hori da, esan nahi ez dena, beste norbaitek agian zerbait irabazi edo lortuko du, guk ez dugu ezer irabaziko, eta uste da laitzekor gakoan asmatu duela, ez da, gerra ez du irabaziko. Irabaziak bai dituztenak eta milioi dunak gainera armagintzaren industria, ez? Eskubak igurtzen ari delako gerra. Olako krisietan, osea, berdin da, osasun krisia edo guda, edo enpresek dira, osea, irabazleak, ez? Orokorrean, etekinak ateratzen dituztenak. Osea, azken finean, ez dut uste Errusiako gizakiok ez zer abeseko duten honekin, ez dut Ukrainan are gutxeago, Europan ere ez, osea, nik uste dut, edo elkarbizitzaren apostua egiten dugun, aldeko apostua egiten dugun, edo
dana pikutara joango da. Gainera badakigu olako gudaren ostean sortzen diren iskanbilak, barruko krisiak, osea, eske ez dauka sentzurik. Horri tiraka, ez? Kuriosoa da, gero kalean ere ikustea, ez? Nola barneratzen den gerraren diskurtso hori, ez? Bai, bai, tankeak bidali behar dira edo horrelakoak entzutea, ez? Gerran murgilduta bageunde bezala dagoeneko. Ba, oso nazaldu, esan dut. Sartzen zaigu buruan hori, orain denak orain tankeak bidaliko ditugu eta horretzak esan duen zela, baina ze arraio dakigu guk tanke batek benetan zertara, oza, nola ira, oza, nik ezakite zer zera militarraz, ezakit. Baina, zuk esan ezu, barneratu egiten dugu denok, eta marko interpretatiboa sartzen zaigu barruan, eta lehen zen, Errusia arruinatu eta isolatu, eta erregimena eroriaraziko dugu, urte bete geroago. Zeren, hitz egiten ari ziren, aste batzuk edo hilabete bat edo bitan, gehatuko zela gasolinari gabe. Botako zela atzera. Esan dute Putin hilda dagoela, ez da gizan bat aldi. Sartzen zaigu hori guztia. Eta orain, urte bete gerao, ez, soluzioa da, bidaliko ditugu tanke batzuk, eta udaberrian irabazeingo dugu gerra maila militarrean. Eta udaberrian kontatuko digute beste historia bat, baina zuk esan ez zuen zela, guia asumituko ditugu markoiek, eta sinistuko dugu, ba, igual sinistu egin nahi degulako sakonean, ez dakit. Eta bidean jendea hiltzen ari da. Eta batzutan ez du horretaz hitz egiten. Bueno, jendea hiltzen ari da, baina 10,000 persona hiltzen ari dira. Bai, bai. Gerra da, hori da gerraren muina. Baina hori da, erabaki dugu gerra nahi genuela. Edo norbaitek erabaki du gerra. Norbaitek erabaki du gerra. Beste aukera bat zen, Asier Blasek esan duen bezala, akordio politikoak. Egin ziren Minskeko akordio politikoak, Angela Merkelek aitortu zuen, akordioa zela denbora irabazteko, benetako estrategia beti izan da gerra. Eta hori erabaki bada. Eta milaka pertsona hiltzen ari dira, bai Errusiak eta bai OTANek edo dena delakoak, erabaki dutelako gerra bat egin behar dela hemen. Eta ondoria sufrituko ditu Errusiar herriak, Ukrainiar herriak eta mundu guztiak, ezta? Baina atzean erabaki politikoak gaude ziren beste alternatibak eta aukerak zerratik ez. Zerratik da gerra aukera bakarra beti, ezta? Bueno, interes oso sakonak daude, badakizu. Bai, hori da. Eta noski ondorioei buruz ere hitz egin ez, Europak egun eta hein handi batean Ukrainako gerraren ondorioz, edo inbazioa hobeto zenaren ondorioz daukan egungo egoera, ez? Gerra ekonomikoa ere bete-betean dagoelako. Ondorioz esan beharrean aitzakitzat esango nuke. Eske aitzakiaz, ze batzutan aitzakia hori ipinita igotzen dituzte prezioak, eta batzutan ez dago lotura zuzena, ez? Osea, zergatik guri alokairua igotzen digute, ez badauka lotura zuzena horrekin, ez? Nik uste dut aitzakitzat hartzen dutela, bebai, beste gauza batzuk egiteko, ez? Osea, nik uste dut osasungintzan antzeko parezido gertatu zala, ez? Osea, bazituzten beraien planak, eta arduan, aprobetzatzen krisia, joan dira mugimenduak egiten, eta honekin gauza bera, nik uste dut aitzakitzat hartzen dute. Seguda egonda, hainbat okitan, eta egoten ari da, hainbat okitan, zoritxarrez, eta batzutan erabiltzen dute, nahi dutenean, nahi duten egiteko. Baina, egia da baita ere gerra hau aitzaki bat izaten ari dela, ez? Asier Blasek ere atzokoan azaltzen zuen bezala, sakoneko beste gerra bat dagoelako, Estatu Batuen eta Txinaren hegemoniaren, boterearen arteko hori, ez? Eta horrek ekarriko du munduan hainbat eta hainbat aldaketa. Jon? Bai, eta askotan komentatu dugu sakonean dagoen gaia, eta hori ezin duguna begibistatik kendu, ez? Eta da, nolabait, mundu ordena bat erortzen ari da, ezta, dekadentzian dago mundu ordena bat daukagu, eta mundu ordena hori da, Sobietar Batasuna erori ondorengo hamarkadetan ezagutu duguna, ezta. Guk ezagutu dugu, mezu bat, guk gaztetxo ginenetik esan zaigu, demokrazia liberala mundu osoan, oza, txintxoek irabazi dugu, eta askatasuna eramango dugu mundu osora, eta, bueno, mundu ordena horretan, noski, Estatu Batuak eta bere industria armamentistikoa zen guztiaren zaindaria, gatazka pila bat hasi ditu Estatu Batuakek, eta gertatu dira guztiak, eta horre, mundu ordena hori zalantzan jartzen duten lehiakideak atera dira. Eta orduan, gerra honen zentzua da, Estatu Batuakek nola bere hegemonia mundiala mantentzeko edo hegemonia horretik alduen guztia mantentzeko daukan soluzioa. Zer Estatu Batuakek 30 urte hauetan egin duten bakarra esan dira gerrak. Bere hegemonia guztia oinarritzen da gerretan.
ez komertzioan, eta o sea, hori da saltzen duten diskursoa, globalizazioa, baina hori guztia munduko ejertzetorik indartsuenak babestutako estrategia politiko bat izan da. Ordan, atzean dagoena, exactamente hori da, galdera betikoa, ez? Europarrok ze? Zen da gure tokia, edo herrien, herri txiki bat tokia zein da munduan horrelako errealitate batean. Eta hori da, neurri batean guk pentsatzea nahi ez duguna. Ez dugu nahi jarri, guk pentsatu behar du tankean, ze gaiztoa dan Errusiako zera gizon hori, Txinan giza eskubideak ez da gizan, baina ez pentsatu inoiz guk benetan paper aktibo bat jokatu dezakegola munduan. Hori beste toki batzuetan erabakiko da, ezta? Bai, nik uste dut zuk esan duzu ordena, ez? Mundu mailan ordena erortzen ari da edo zegoen eta bai sistema ekonomikoa eta horretaz be bai nik uste dut hitz egin dezakegula, ez? Holako gauzat gertatzerakoan eta zuk esan duzuna aldaketa egiteko momentua dela eta zein izan beharko den gure papera, ez? Gizarte moduan. Eta igual hori da pentsatu behar duguna. Arrakalak ere zabaltzen direlako noizen behin hemen utzi behar dugu gaurko solasaldia. Eskerrik asko beste behin gurean izategatik. Alaitz Hernandoña, Jon Ansa, eskerrik asko. Eta badakizue ordubietatik aurrera, eguneko albiste nagusia Carolina Suárez lankidearen eskutik. Ondo izan.